entzuten da? Entzuten zaigu, eta prest gaude. Hau, Donostik gaur estan dengo du. Ez dakit, a ber, Padi, beni ondo entzutezu? Oso ondo entzuten. Vale. Bueno, prest zaudete, laizte beha, Bueno, creo que todos los recuerdos que tengo aquí han sido maravillosos, creo que han sido unos años que he disfrutado y aprendido muchísimo y recuerdo pues, desde el primer día pues, sentir esa emoción e ilusión de hacer lo que me gusta y encima hacerlo en un club tan bonito como es la Real y que ayuda tanto a crecer a la cantera. Sí, aquí estoy viendo la foto del primer año que estoy aquí, que bueno, ya venía el año anterior haciendo torneos con el equipo que ya estaba formado y bueno, ese segundo año pues vine a hacer la pretemporada y justo me acuerdo que nos llamaron y eran fiestas de Logroño y en San Mateos justo en septiembre y pues vinieron mis padres a darme la noticia de que querían que venga al infantil y bueno, pues me acuerdo de una ilusión increíble. Ese primer año pues todavía tenía la opción de poder seguir viviendo allí con mis padres y venir los fines de semana, pero fue un momento muy especial. Sí que es verdad que, bueno, así que como he comentado, el primer año pues entrenaba con mi anterior equipo LDF Logroño y bueno, venía los viernes a entrenar aquí con mi equipo y a jugar el fin de semana. Pero eso, pues de cara al segundo año, pues sí que un poco esas inseguridades de estar lejos de casa, de mis amigos que estaba todo el día con ellos, de mis padres y bueno, creo que la Real desde el primer momento a mis padres les mostró toda la cercanía que se tenía aquí, nos enseñaron Olarain, nos enseñaron Larramendi y bueno, yo creo que tanto mis padres como yo tuvimos muy claro que era el sitio correcto para ir y que si queríamos perseguir un sueño era aquí. Sí, por supuesto, los primeros años estaba deseando también pues, que llegara el fin de semana para poder ir a casa, a Logroño y pues estar con la gente que siempre había estado, pero bueno, mediante he ido creciendo y han pasado los años, pues también he hecho mi vida en Donosti, soy una persona muy feliz, me encanta la ciudad, me considero mitad de aquí ya y bueno, creo que todos los sacrificios que he tenido desde una temprana edad pues me han hecho madurar más pronto. No sabía decir una cosa en concreto, pero bueno, te diría con la gente, con cómo trabaja el club, me han enseñado muchas cosas, me han inculcado el valor de trabajar cada día pues como se juega, al final la importancia que le dan de lunes a viernes a los entrenamientos, el ser humilde, el respetar a los demás y bueno, también es verdad que también nos ayudaba mucho en el ámbito educativo y bueno, también hacía mucho hincapié en ello y bueno, creo que te ayudan a ser una persona lo más completa posible y lo mejor posible. Sí, la verdad que fue algo muy bonito porque pues, al final yo estaba con los jóvenes que están hoy aquí y bueno, pues me sentía muy identificado con ellos, yo había vivido lo mismo que ellos están viviendo en este momento y bueno, creo que era algo muy bonito que desde mi punto de vista pues también yo creo que la experiencia que he tenido en ello pues les podía ayudar mucho y bueno, creo que ellos se sentían muy a gusto conmigo y bueno, creo que fue algo muy bonito. Bueno, pues diría que en ese aspecto ha sido todo muy sencillo, que la Real desde el primer momento nos ha facilitado todas las necesidades, tanto que podían ver mis padres como yo y bueno, creo que siempre han estado muy cerca de nosotros desde que éramos pequeños, nos han ayudado en todo y bueno, estamos súper agradecidos. Mi familia desde el primer momento ha estado maravillada con la Real. Creo que lo he dicho muchas veces, que para mí la Real es todo, es mi vida, o sea, casi la mitad de mi vida llevo aquí y bueno, ahora viendo aquí todos los momentos que he pasado aquí en el Z4, que me encantaba jugar aquí, me divertía un montón desde pequeño y bueno, el poder haber llegado al primer equipo pues es un sueño hecho realidad y es donde quiero estar, donde espero estar muchos años y bueno, estoy muy feliz porque para mí la Real es mi casa.
Sí, al principio sí que tenía ganas de que llegara el fin de semana, de jugar el sábado y irme con mis padres a casa para poder ver a mis amigos también. Y bueno, al final era un niño, todavía tenía 13 años y me faltaba mucho por crecer. Pero me han tenido pasando los años, pues he hecho aquí mi vida, tengo aquí amigos maravillosos, mis amigos de Logroño suelen venir, mis padres siempre vienen a Noeta también. Y bueno, también he encontrado aquí a la que hoy en día es mi pareja y mi acompañante de vida. Y bueno, la verdad que me han ido creciendo y madurando, he ido haciendo aquí mi vida y estoy súper a gusto. Sí, mitad, soy riojano, pero he encontrado en Donosti mi ciudad, yo creo. Sí, creo que es uno de los días más felices de mi vida. Recuerdo la felicidad al acabar el partido, bueno, por una parte de tristeza porque no conseguimos ganar, pero la felicidad de dar un abrazo a mis padres después del partido, bueno, creo que no tiene ningún precio y creo que esos minutos que estuve en el campo los disfruté como nunca. O sea, creo que tengo un recuerdo increíble, la verdad. Tengo muy buenos recuerdos, al principio pues si subes un poco nervioso, pero también con la inocencia de pues, ser un chaval todavía y bueno, pues normalmente me juntaba con los más jóvenes, pero bueno, desde el primer momento todos en el vestuario te acogen como si fueras uno más. Creo que tenemos una suerte increíble de tener el vestuario que tenemos todos los años que yo llevo aquí por lo menos y bueno, muy agradecido por ello, la verdad. Al final todo vale la pena, se le encuentra el sentido a todo y bueno, pues por todo lo que se ha luchado, pues poder conseguirlo pues es una satisfacción y una felicidad inmensa. Sí, por supuesto, el poder defender cada fin de semana al equipo que te lo ha dado todo y dejar tu vida por él en el campo, pues creo que es la mayor muestra de amor mutua que puede haber. Bueno, creo que una de las cosas más importantes que tenemos todo el mundo, pero hablando en concreto de los futbolistas, creo que es el entorno y la gente con la que más tiempo compartimos. Creo que tengo una suerte inmensa de tener la familia que tengo, los amigos que tengo y la pareja que tengo, que me hacen mejor y creo que son un apoyo increíble. Pues sí, puede ser. Al final creo que durante estos años pues he ido creciendo, he ido madurando y bueno, pues mejorando en muchos aspectos futbolísticos y personales. Y bueno, pues ver estas fotos pues te da fuerzas, pero sí, la verdad que muy contento de por fin pues tener un dorsal del 1 al 25 que me hacía mucha ilusión, aunque era lo de menos. El poder estar aquí es la suerte verdadera y bueno, la verdad que son recuerdos increíbles. Recuerdos muy bonitos, la verdad. La verdad que disfrutaba mucho, me solía poner justo en la portería de Bulchada y bueno, es una foto muy bonita celebrando con Oyar y compañía y bueno, la verdad que la tengo guardada con cariño. Bueno, creo que no era consciente de que igual no estaba tan lejos y bueno, creo que esa inconsciencia de pues, cuando estábamos aquí en Zubieta, pues no pensar en estar en el primer equipo todavía, pero al final era por el sueño que luchaba y bueno, pues que se haya podido cumplir me hace muy feliz. Fue un día increíble. Yo la verdad que desde el recibimiento que nos hicieron en el autobús me contenía la lagrimilla porque ya sentía una emoción no habitual y bueno, en el campo recuerdo ya a punto de pitar el árbitro el final, también estaba emocionado. En medio del partido, en el descuento ya estaba emocionado y escuchaba la alegría de nuestra gente y bueno, fue un día increíble, la verdad. Sí, sabemos toda la ilusión que tiene la gente. Es una alegría que la gente pueda disfrutar algo así porque también se lo merecen, siempre están ahí, siempre están apoyándonos y
y el que toda la provincia esté tan ilusionada, con tantas ganas de vivir una final y ojalá de ganarla, pues creo que es algo muy bonito. Sí, van a ir todos, van a ir mi familia, mi familia de mi pareja, de mis amigos de aquí, de Logroño, va a ir todo mi entorno cercano, ahí va a estar y bueno, creo que todavía tenemos que centrarnos en llegar lo mejor posible ahí, que no tenemos que estar ya pensando allí, pero es un día muy especial y tenemos muchas ganas de ello. Pues creo que siempre hay que visualizar positivamente y bueno, me visualizo ojalá que ganando y bueno, cumpliendo un sueño, ojalá poder levantar una copa con la Real, que sería pues, lo más bonito que he podido vivir hasta ahora. Bueno, que confío en que nos van a alentar hasta el final, que todos estemos juntos, que habrá momentos complicados durante la final, es un rival muy complicado, pero que tenemos que estar unidos, que nos tienen que animar en todo momento y que vamos a sacarlo. Bai, nik uste partidu berezi izan zela, kopako lehenengo partidua, azkenen txapelketa berezia da bai guretzat eta bai zalentzat, eta goratzen du partidu zaila izan zela, behaiek gauzak zaila jarri zizkiguten, eta 0-3 emaitza lortu genuen, gaina gola sartzeko aukera izanen, hasi que egun politia izan zen. Pozik ez, azkenen enaiz jokalariat gol asko sartze ditutena, baina kopan nik uste ondo partidu onak egin ditutela, 3 gol sartu ditut, gol bereziak eta espero du horrela jarraitza. Azkenen badakigu kopako lehenengo partiduak ekipo jentzat behaien bizitzako partidua dela eta azkenen diferentzia hori dago, kategoriko diferentzia hori eta azten zehar kopako partidua edukita, nik uste mentalidade aldatu barra daukeula, behaientzat partidu oso berezia da, guretzat bai noski eta kontzentrazio puntu hori beti eduki behar da eta dakiguna egiten beti disfrutatzen eta garaipena lortzen. Goratzen du neurketa zaila izan zela baita, gaina zelai hortan haize asko itezon eta akordatzen naiz lehenengo zatia batez bastante sufritu genuela, behaiek talde ona zeukaten, ondo jolaste zuten futbolean eta garrantzitsuena garaipena lortu genuela eta hortik aurrera pausak ematen jungela baita. Azkenen sufritu zelaitik kanpo ez, da nahi duguna zelaian egotea eta momentu partidu hortan ez zitzaite nuen aukera izan jolasteko eta azkenen ni beti indeten bezala kanpotio animatzen egon nintzen taldekidei eta nik uste partidu garrantzitsu bat izan zela ez, oso zaila izan zen, zaitasuna jarri zizkiguten, 0-batekin uste genuen bukatu genuela partidua eta azkeneko minututan empatatu ziguten eta nik uste Pablon goloi oso garrantzitsua izan zela, inflexio puntua izan zelako gutza kopan aurrera segitzeko. Azkenen beti nahi dugu ondo jolastu, partidu guztik irabazi ondo jolasten, baina kasu batzutan gauza batengatik bestegatik ezin izaten da nahi dezun bezala jolastu eta nik uste garrantzitsua dela kopako kanporak eta guetan garaipena lortzea eta aurten nik uste alde hortatio ondo gala. Nik uste hau gau berezienetako lanetzat ez, azkenen esan dezuna, partidua esan ondo hasi, 0-2 jarri zen behaiek eta gero bestuarion esan genuen reakzionatu garra geneukala, taldea
partio hortara arte ondo jolasten ari ginelako eta bueno, bakoitza bere maila ematen bazun garaipena lortuko genula seguro eta bueno, nik uste bigarren zaten ikusi zala taldeak erreakzionatu egin zuen eta gero penaltitan garaipena lortu genuen. Bai, azkenen netzat egun berezi bat izan zen, nire lehen gola anoetan, azkenen txikitatik amesten duzu momentu horrekin eta bueno, nire golakin eta gero Igorrenakin azkeneko minututan prorroga juteko aukera izan genuen eta gero penaltitan Unaiek lana eharki egin zuen eta garaipena lortu genuen. Kiston giro azkenen, zalen bultza beti sentitzen dugu, baina nik uste gau hortan oso garrantzitsua izan zela behaien bultza, azkeneko minutu arte lagundu ziguten eta bueno, guretzat hori azkenen oso garrantzitsua da eta ikusi izan, ez? Igorren gola azkeneko minutuetan gero prorroga iristeko. Egia esan sufrimentu asko, azkenen burua momentu horiek etortzi zaizkizu orain dela 2 urte Mallorcan aurka gertatu zana eta bueno, momentu horiek zaiek izan ziren, baina nik taldekidei begiratzen nien eta banekien garaipena lortuko genuela eta bueno, ikusi izan Unaiek lan bikaina egin zola eta garaipena lortu genuela. Azkenen nik uste beste gau polit bat, ez? Egia da ez dela partioa gure alde jarri eta bueno, bi bat horrekin nik uste Alexek penaltioi paratzea klabea izan zela, ez? Kanporaketa gainditzeko. Momentu horretan partidua behaien alde zeon eta bueno, nik uste geldiketa horrekin taldea erreakzionatu egin zola eta gero 2 gol sartu genituen eta garaipena lortu genula. Bueno, egia da urte honetan batez partidua galtzen goazela eta taldeak oso ondo erreakzionatzen duela, nik uste hori bakoitzak bere mentalitatean daukela, nahiz eta galtzen joan partida irabazteko aukerak beti izaten ditugula eta bueno, nik uste taldeak alde hortatio lana oso ondo egiten ari dela eta partida horretan batez baita ikusi nintzen. Sentitzen genuen, ez? Partidu hasi aurretik zalek hoteletio jetxe ginenen antzeuden, guri animatzen, zelaian zale pilo bat juntzien partida ikustea eta notatze genuen, ez? Zaleak baigu momentu honean geudela, kopak berezia zela eta pausoak ematen segi nahi genuela eta bueno, nik uste nire asistentzi horrekin Gonzalo berdinketa lortu zuen eta gero horriren golarekin garaipena lortu genuen eta baita oso berezia izan zen. Azkenen nik uste Realen 11 urtekin sartu nintzen eta bueno, momentu hau bizitzea txikitatik amesten duzu, semifinalak, San Mamesen, derbia jokatzen eta gainera gola sartzeko aukera horrekin, bueno, nik uste momentu oso berezia izan zela, bai netzat, bai familia guztintzat, lagunentzat eta bueno, batez baitan ere aitantzat, ze bueno, guain ja ez dago hemen, baina nik uste hor goitikan baita sentitu zuela momentu hori eta bueno, egia esan oso berezia izan zen netzat. Esan dezuna, momentu oso berezia, azkenen horre ikusten dut hemen argazkia Realeko eskudua muxo ematen, azkenen sentimentu hori txikitatik maite izan dut eta bueno, momentu berezietan protagonista izatea oso berezia da, arroeteka eta egia esan oso politia izan zen. Egia esan egun borobila, ez? Bagenek egun pauso batea gerela final horta iristeko eta bueno, notatu zen, ez? Zubietati batea ginenetik zelaira iristeko
zale guztien bultza sentitu genuen, ano eta iritsi ginenen rezigimentu hori nik uste bizi izan duan hobenetariko bat izan dela eta bueno, partidu bikaina egin genuen, kanporaketa gainitu genuen eta finalera pasa ginen. Kisto momentu politi izan zen, azkenen taldeki guztik zaleekin disfrutatzen, zelebratzen finalea pasa ginera eta bueno, nik uste berezi izan zela azkenen final hori irabazitako ez genuen ezan zaleekin bizi izan eta nik uste garrantzitsua zela finalea pasatzea zaleek mezi zutelako baita. Bueno, gogoratzen dut Sansen nengoela urte horretan eta Zubietan gerela eta hortzeta zazpitio atea zienen dana horrea gerturatu ginen animatzea eta beti momentu horretan amesten duzu momentoi bizitzeko aukera izaten dezun eta bueno, zorionez aurten momentoi bizitzeko aukera auket, esan arrotasune da hitze eta bueno, nik uste Sevillako 18ko partidua zaila izango dela, azkenen Atletico Madrid oso talde ona da, baina bueno, nik uste daukagun taldeekin eta zaleen bultzadekin gertu egongo gala garaipena lortzeko. Ametsak egi bihurtzen nahi diela, esan ditena, beti Zubietan sartze zeanetik momentu hauekin amesten duzu. Zaila da, lan asko inbarra dago, baina bueno, nik uste bide honean noala, aurten 100 partida jokatzeko, ehun partidan zifra iritsi naiz, egia esan partidu asko die eta Zubietako mutil batentzat oso berezia da eta bueno, espero dut bain horrela jarraitzea. Azkenen laguna, familia, jende guztia eguno iristeko deseatzen dago gure partidu oso berezia dalako da nontzat eta bueno, nerviosismo puntu hori beti dago, baina bueno, nik uste danan bultzadekin gertu egongo gala egun handi bat izateko. Nire lehenengo denboraldia ari da izaten eta gisa esan oso berezia, oso politxa, beti amesten duzu horrelako momentu ontara heltzea, zure lehenengo ekipora heltzea, eta hola izan da, eta gisa esan disfrutatzen asko, eta gainera final batera heltzea oso berezia da. Nire lehenengo egunak hemen, lehenengo deixa aldu zanean realan, oso espeziala izan zen, ilusio asko insostan egisa zen, nik urtiak egon nintzen hemen probak eitzen, esterno moduan etortzen, eta hainbeste denbora zoia zor, azkenean dei hori itxoite dozula, hainbeste lan eitzen dozu, eta heldu zen egun baten, kadetietan heldu nintzen, bigarren urtean, eta gisa esan oso espeziala izan zen niretzat, ona etortzea, klub ontara, eta hortik hemen dago. Hemen ezi izan naiz ni, txiki-txikitatik, 14 urteekin etorri nintzala, 14-15. Hemen ezi izan naiz, hemen ikasi dut dana, sakrifizio asko inbia dela, hemen egoteko, hemen urteak egoteko, baina oso politxa izan dela bidea, jende asko ezagutu dut, jende horrek bidean aurkitzu dituzten jende horrek asko lagundu dozta, ni ezitzen, eta balore asko ikasi ditut hemen realian, eta gisa esan oso agradezitutan hau, aurkitzu duten jendia bidean, eta erakutsi dozten gauzetan. Ni gogoratzen nahi kadetia juvenila nintzanean, ez da 16, 17 urte dukiko nitxun, eta ikusten nitxun
zeko jokalarixak zeta lauan jolasten edo sanseko jokalarixak eta ikusten ditun nire ateatzen zozten bi gorputz, kriston altua ezian, fizikoki beste nivel baten zegoazen eta oso urrun ikusten eban. Egia esan da, baina pausuak emoten erretzen zoiaz pausuak, maia zigotzen eta azkenean hor plantatzen zara, ez? Eta gisa esan zen eta esan zen urte oso politxak izan dian eretzat. Asko ikasiot, asko betut futbolari moduan eta pertsona moduan bebai, eta esan zen zauzenean bebai, hor lehenengo ekipoa bebai hurbil eta urrun ikusten dozu, ze bakigu ze exigentzia dauen lehenengo ekipoan, eta ona heltzia bebai niretzat oso berezia izan da. Hemendik Realetik irtetzia nire bizitzan pausu desberdin bat izan da, hemendik ez naiz inoiz irten ez Realetik eta irtetzia diferentia izan zen eta beldur pixkatekin ez, azkenean kanpora zoiaz eta ez dakizu zelan jungo da, azkenean etxean egotea beti ez dakit errezagoa da. Gisa esan niretzat Mirandesea jutia oso politxa izan zen, asko erakutsi dozta, futbol aldetik asko betu dut, konfiantza asko hartu dut eta gero buru aldetik bebai asko ikasi dut, asko indartu dut atal hori eta gisa esan niretzako esperientzia honenetarikoa izan da. Nervixuak hor egoten dira ez, lehenengo pretemporada ja ikusten zarela ekipuan, lehenengo pretemporadako lehenengo partiduak, nervixo politxo horiekin, baina bai gogo askokin, ez? Debut eguna heltzeko bai, hor hurbil ikusten dozu, eta gisa esan oso espeziala, gisa da lesiona benintzala pretemporadan, eta hor bai momentu zailtxo bat eukin ebala, ze ikusten eban hor liga jasi bazala, debuta hor hurbiltzen zegoala, eta azkenean lehenengo partiduan ezin izan nintzen egon, baina bigarren partiduan gainera noetan jendian aurrean debuta itxea oso politxa izan zen. Nire prozesua denboraldi honetan pixkanaka izan da, ez? Nik uste lehenengo maila oso exigentia da eta ritmoa beha hartu dira oso azkenean oso zaila da, ez? Lehenengo partidua jolastu eta nivela ondixo emon. Nik uste dut pixkanaka nivela igotzena jo nahiela eta denboraldi asko moduan, ez? Momentu ona, momentu txarrak egoten dira. Egisa da lehenengo buelta, ekipo atletikoa ez dela oso erreza izan. Eta ikusi dugu, azkenean ez dugu eman nahi genuen nivela emon. Eta gisa da bigarren bueltan urte honetan partidu oso politxak gabizela itzen, asko gabizela disfrutatzen, finalerako tiket hori lortu dugula eta disfrutatzen gabiz egunean ziar, partidutan, eta denbora lixa ondo bukatzen dugu. Azkenean minutu asko jolastu ditut, eta asko eskertzen dut Sergiori eta Arrin hori bai, eman dozten konfiantza gaitxik, eta eskartzekoa da, azkenean nire lehenengo urtea da, gaztean naiz, ez dakizu ez zela jungo den urtea, eta gisa esan da oso pozik sartu neban gola gaitxik, partidu oso espeziala izan zen da nontan, nire lehenengo derbixa izan zen, eta finalea heltzia oso berezia. Nik uste dut jokalari bakoitzak beran rola ditxula eta rol horiek natural ateratzen jako zela, ez? Nire kasuan jokalari, erdiko jokalari izan nahi zenez, defensibo eta tal hori egin biot eta ofensiboki ekipoa lagundu inbedadotzat, ez? Nik uste azkenean naturalki jokalari bakoitza ateratzen jako zela, ondo irtetzen jakon gauzak. Nik uste defensiboki
asko laguntzen dotzetela ekipuai eta hor oso gustora nau eta bueno, ofensiboki esan duzu moduan, saia hau nahi abordatzen, inkluso gauza asko ditutela hobetzeko eta bueno, hortan nabil. Egia esan, arrobiko jokalari batentzat finalea heltzia da, ezin duzu ez da mestu, ez? Olako momentu bat lortzia txiki-txikitatik ez duzu amesten. Hain zaila ikusten duzu eta olako zehose lortzia ez. Zure ekipoakin oso politxa da, gogo asko ditut eguna heltzeko, disfrutatzeko eta fizinoakin hori ospatzeko ez. Titulo bat azkenean altzatzea erregalantzat eta joen txikitatik hemen nagoela oso politxa da. Hemezortziko eguna nik uste oso politxa izango dela, aurreko egunetik ez, viajetik ikusiko fizinoa bolkauta gurekin, gainean, somatzen da ez, eguna bat horrela eta laguna bebai hor dauz, viajeengo dabe, familia bebai, gogo asko dakate eta ikusiko, baina nik uste dut egun oso politxa izango dela. Kopa beti izaten da zaila ez, esan duzu moduan gora bera asko egon dira kopa hontan, baina nik uste dut ekipo guztiek bezala. Azkenean irabaztia partidu danak oso zaila da, eta momenturik importantiena nik uste dut eliminatoria danak izan diala. Oso garrantzitsuak, lehenengo partidotik azkenengo partidura eta azkenean finalean gauz partido da noiek irabazitxu golako ez bat bakarrik, así que nik uste dut momentu danak izan diala garrantzitsuak. Azkenean final bat desberdin hartzen da ez, ekipuak ez dabe asko arriesgatzen, badakigu luzia izango dela partidua eta detaile minimuek eukiko dela garrantzi asko momentu hortan, badakigu Atletiko kriston ekipua dakatela, ikusten da, honenen kontra irabazitzen da gela, Barçan kontra, Championsen ikusten dugu zela konpetitzen daben, baina gure gauza ditugu, nik uste dut partio politxa izango dela, gogorra, baina aurre emango dugula eta saioko garela titulua ekartzen ona. Mesua salientzat, ez dakat mesua hondirik, somatzen dugu gainean dauzela eta gurekin egoteko beti dauzen moduan, animatzeko azkenengo minutura arte eta seguri azkenean horrek asko laguntzen digu eta hori gurekin egoteko, azkenengo minutura arte, partidu hasi aurretik, partiduan zihar, gero eta ikusiko dugu dana ondo joango dela. Altza bufandak! Hortxe hone, bere bufandak! Mutilak! Eskerrik asko! Iban! Talentuarekin jarraituko dugu. Hemen jende pila badago eta gero eta jende gehiago zaudete hemen eta badakigu gure atike bat zaudetela hemen, baino batipat zaudetela zai, noren zai? Iritsi da momentua! Esan! Nor dator? Goazenekoak dator! A ver, no egiten ez duen garrasi, guazenekin, a ver, guazen? Besterik gabe, hemen dituzue, Goazen!
Arratsaldeon Donosti, gaurkoa bai egun handia. Gu poz-pozik gaude eta zuek zer modu zaudete? Ez ditugu asko entzun, ondo? Hori da, izu guk ere bai, gaur hemen egon nahi genuen nola ez, zegoazen eta reala beti doaz eskutik. Bai, eta zein da gaurko leloa, neskak? Goazen reala! Eta orain zuek? Ui, barkatuko jazue, Realtzaileak izango zeate, baino hemen, ez dakit sasoi handiri dakazuen, Nola ezetz, Leire. Ea erakutsi nolako sasoia daukazuen, gurekin dantzatu eta besteko prest! Ikusten Leire bai, hemen Donostian beti daukagu parrandarako eta kontzertuetarako prest. Babadakizue eman zuen onena eta ea hemengo giroa Sevillara iristen den. Hori da beraz orain abestu eta dantzatu gurekin. Dupla taldearen ongi etorri! Ze polita, hainbeste jende hain pozik ikustea. Bai, ze reala, guazen bezala denok egiten dugu. Ze badakizue guazen eta reala, batez ere, euskarak egiten.
desertuan baso, iraungo du akaso, batzuetan argita besteetan lauso, bide oro egiten da pausorik pauso, eman eta jaso. Euskara da gure lema, askatzen gaituena, zugana eraman nazala. Euskara da gure lema, askatzen gaituena, taupadaz, taupada, euskara. Naiz ozeno jugatu, edo xuxurratu, erabil ezazu, edo nola, ta edo norekin, aldiro hitzekin, eta irmoekin, elkarrekin, loratzeko, fruitua emateko, zure hitzak dira guzki printzak, ureztatzea da maitatzea, hizkuntza zaintzea. Euskara da gure lema, askatzen gaituena, zugana eraman nazala. Euskara da gure lema, askatzen gaituena, taupadaz, taupada, euskara. Txaloiek! Nola da? Euskara da gure lema, askatzen gaituena, zugana eraman nazala. Euskara da gure lema, askatzen gaituena, taupadaz, taupada, euskara. Bueno, berotu gara ez da? Ederra hemen dagoen giroa, benetan. Badatorren abestiak mezu indartsua dauka. Bai, gure nortasuna eta indarra bultzatzen dizkigu. Bai, ze bakoitza den bezalakoa da, eta inor ez da inor baino hobea. Hemen denontza dago lekua, eta denok batera asko hobea gara. Ea, nola animatuko dugu gaur, reala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aizue, baina non utzi dezue indarra? Zer izan da hau? Berriz ere, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hori da, orain bai. Aizue, orain, benetan nolakoak garen erakusteko unea iritsi da, eta jarraian datorren abestia ziur denok ezagutuko duzuela beraz. Dantzatu eta abestu gurekin bai, zuekin, ETS eta Sunek elkarrekin daukaten, gu geu garena! Nik zuekin tap-tap, zuek nirekin! Sevilla, ezkerraldetik, nik zuekin tap-tap, zuek nirekin! Goazen denok, nik zuekin tap-tap, zuek nirekin! Goazen! Aztu eta tap-tap, elkarrekin tap-tap, airean goaz. Zuk nirekin tap-tap, nik zuekin tap-tap, kolosala izango da. Aztu eta tap-tap, elkarrekin tap-tap, airean goaz. Zuk nirekin tap-tap, nik zurekin tap-tap, kolosala izango da. Mi esker, viva zuek! Osasuna Sevilla, guazen, ba!
sentituko naiz etxean. Ametxen erdian zure eskutik. Itxasora, herriora, euskara marean gora, herriola, kilometros, itxasora, Sevilla guazaba, herriora. Besoak besarkatzen du herria, plaza kalea, auzoak zarra eta berria. Hortxe dago itxasoa, Urgila ala lausoa. Hortxe dago itxasoa, euskaraz herri osoa. Sevilla! Viva zuek ekipo! Aupa zuek, aizue, hause bai Real zale olatua. Aizu Garazi, Zei deia ona,
Ingo aldego olatu bat, hemen gaudela jendez bilduta, bai, zer iruditzen, ondo. Zuekin nahi ezue, olatu bat, bai, ea ba nola igotzen dituzuen besoak betik gora, ea? Hori da izue, ba orain egingo dugu, baina ezkerretik, eskuinera edo, zuentzako eskuinetik, ezkerrera, bai. Prest! Bagoaz, Bat, 2 eta 3. Zabra buelta, 1 eta 3. Buelta. Daupa zuek, daupa reala. Bai, benetan polita da, ikustea nola saiatuz gero denok bat egin dezakegun. Bai, zedenok ez dugu berdinak izan behar, ez da berdin pentsatu behar ere. Aniztasuna oso berazgarria da, baina gaur denok batera animatuko dugu reala, ez da? Hori da. Eta zer egingo du errealak, ba? Irabazi! Aber, zer? Hori da, datorren abestiarekin gure indar guztia bidaliko diegu. Zuekin, bulego taldearen ardibeltzak. Haze ondo, bueno, hemen norbaitek baldaki irrintzirik botatzen. Hau zuretzeko, Aitor! Biba zuek Sevilla. Honekin agurtzen hasiko gara, plazer erraldoia izan da gaur. Hemen zuekin, egun berezia ospatu alizatea. Bueno, ez dugu esan nahi, baina gola Reala! Gola Reala! Hola bai! Honekin agurtuko gara, mesedez, emaiezu etxalo erraldoi bat, nire inguruan ditudan. Musikari erraldoi eta pertsona gaindik eta handiagoak. Mesedez, txalo erraldoi bat, ezkerretara, Garazi, Javi, Matxin,
Julen, Andoni eta Txiki, produzian Sergio eta Unai.
Bueno, eta orain, kontzertua amaitzeko, abesti oso garrantzitsu bat falta da. Bai, ondoan ditugunei eskaintzeko abesti bat da, baina gaur batez ere realari eta realzalei eskaintzeko abesti bat. Bai, eta baita gerran dauden herrialdetako aurrei ere. Palestinakoei, Iranekoei, Sudanekoei, Ukrainakoei eta beste hainbatei, hemendik gure babes osoa alaratzen nahi diegu. Gaur zortea daukagu hemen hau ospatzen egoteaz, baina ezin gara egitazaztu. Bueno, eta badakizu ez zein den abestia? Zoritxarrean eta zorionean, nortzuk ematen digute indarra? Orduan, nola da? La. Ea fuerteago, la. Hori da, baupa erreala eta bestetan dantzatu gurekin, lagunak! Ekin tarte polita partekatzeagatik eta aupa reala! Hori da ikusle bikainak izan zarete beratz, mila esker bihotzez. Ez dugu azuko gaur hemen bizitakoa. Bai, eta gaur jarraitu guazen, erreala esaten eta erreala animatzen. Hori da, orduan gozen tartitxo behar bezala bukatzea. Zuekin, bat, bi, hiru, lau! Ozen entzun nahi zaituztegu. Ea beste gurekin. Berrizu da ondo pasatzera gatoz. Zantzatuta bestera ikasteko asmoz. Amets berria ezagutu, maitasun itxuxurlatu, izarrazpia oiukatu, entzun horreizun. Ezinekin noiz datorren udarik onena, batik hiru lau guazen. Ez gara basakabiko unbe mokoa Zerua da gure muga bakarra. eta gaztea. Gauzak hartu da, entzun
Mila esker. Eskerrik asko. Eta publikoa zuria da, bale? Bueno, entzun Josu idana, bale? Venga, entzun Josu! Haupa Mikel Aboa! Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Bale, txalo bero bat. Urrengoa. Ondo. Zure izena? Jon. Venga, ba. Jon, bueno. Jonen txanda, mesedez entzun. Por la mañana café, por la tarde no, lleva a ver Sevilla, oh Dios, Jesús. Por la mañana café, por la tarde no, lleva a ver Sevilla, oh Dios, Jesús. Bueno, ondo da. Azkena falta zaigu, izena? Ur. Vale. ¡Aupa Bergara! ¡Aitor! ¡Chavaleta! ¡Aitor! ¡Chavaleta! Todos tenemos un momento, un lugar, ¡Chavaleta! un recuerdo. Oso ondo, Sevilla, El txalo día ero en que ala empezó bentzatu, todo. Zer? Nork irabazi du? Bueno, lau izan ditugu, irabazlea aukeratu behar da. Irabazlea aukeratu behar da. Zein da? Saria zein da? Saria zein da? Ba, fanzomen sarrera. Ta punto. Zein da, oiek? El que... Bueno, lau bintza saria izango azkenen. Beraz, bukatzeko. Bai, etorri, Anak. Bueno, lauen artean erabaki dute beste bate. Bueno, familia, azkena. He comprado ayer pulpo para cenar. Me ha sentado mal. Real Sociedad. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Lo, lo. Bueno, familia, placer bat izan da. Bai. Nik uste, txaloa bere Listo, ziutela, eskerrik asko. lauak uste. Txalo bero bat. Bergarako gazteentzat. Ezin da, jazta, bukatu da.
Hondartzan oinutsik jokatzean, amets bat elikatzen hasi ginen. Gijonen euripean, Realaren legenda elikatu genuen, eta Zaragozan zerua ukitzera iritsi ginen. Sevillan, Realzale izatearen arrotasuna elikatu genuen, eta orain berriz irabazteko ametsa elikatzen dugu. BM, Realaren supermerkatua. Todos tenemos un momento, un lugar, un recuerdo. El día en que empezó todo. Para algunos fue un gol, para otros una tarde en Anoeta, o una camiseta que te quedaba grande. Y sin darte cuenta, empiezas a creer en ello, a celebrarlo, a sufrirlo, a compartirlo. Porque hay cosas que aparecen en tu vida y ya no se van. Ser Txuri-Urdin es una de ellas. La Real Sociedad estará en la final de la Cartuja. Y a veces, todos esos recuerdos te traen hasta momentos como este. ¿Y tú? ¿Dónde estabas cuando empezó todo? Arnasa hartu, errepikatu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, Real! IMQ, gaur eta beti zure ondoan lehenak. Goazen Reala! Vamos equipo, que nos traemos la copa a casa. Gurea da garaipena, goazen Erreala! Aupa Erreala! Txuri-Urdin maitea! ¡Ey, equipo! ¡Vamos, vamos! Esa copa hay que traerla a casa. ¡A tope! ¡Goazen Erreala! Kaixo, soy Alex Ubago y este es un mensaje de ánimo para el mejor equipo del mundo y la mejor afición del mundo, la Real Sociedad, en la final de Copa. Yo estoy en medio de mi gira y lamentablemente no podré vivir ese partido en directo en Sevilla, pero por supuesto lo estaremos viendo y apoyando al equipo en la distancia. Nuestro corazón siempre con la Real, vamos a por todas, a ganar. Goazen Reala! Bueno, mutilak, zer esango dizuet nik zuei? Badakizu zenbateko lana, zenbateko esfortzu egin duzuen honeaino iristeko, eta orain gelditzen dena da, gozatzea, umeek jolas garaian egingo luketen bezala, gozatu, disfrutatu, jolastu dakizuen bezala, eta emaitzak etorriko dira. Eta emaitza edozin dela ere, badakizue, probintzi oso bat eta gehiago ere badaukazuela atzetik bultzaka, eta beti egongo garela zuetaz harro. Así que zuek, gozatzera, eta listo. Eta bueno, ja que Sevilla era joango zeaten, oso bidai luzea eta neketsua, baina, aizue, ekarri kopa etxea, ez? Total, venga, goazen Reala! Itxasoko energia guztia behaltzei zuet, larun bat ontan egurra emateko. Goazen Reala, aupa! Soy Martín Berasategui y quiero mandaros mucha fuerza para el partido del próximo 18 de abril. Confiad en vuestro trabajo, en el equipazo, en todo lo que habéis conseguido juntos y disfrutar del camino. Millones de gracias por lo que nos estáis haciendo vivir a todos los aficionados. Y todo mi apoyo y todo mi garrote para vosotros. Goazen Reala eta beti aurrea. Equipo, ya queda poco para la final. No os preocupéis, que sois los mejores, sois nuestros favoritos y sabemos que lo vais a dar todo, ¿eh? Aupa equipo, goazen Reala. Con la memoria de las viejas glorias de la Real, de Epi, de Sarasqueta, de Montoria, Artigas, Murillo, Pelarza, Urresti,
Y la memoria de los viejos seguidores de Atocha, los de General, los de Tribuna, los de Mújica, los de Frutas, nuestro ánimo. Dicen que son mejores, pero bueno, el partido no se juega para ver quién es mejor, sino para ver quién gana. Así que dejémosles si quieren que sean mejores y nosotros vamos a ganar. Opa, chicos, Guazen Reala. Aupa, kaixo, erraltzale guztioi. Bueno, badakigu larunbat honetan final polit bat daukagula eta horixe, animo asko behatzen dizkizuet, jokalari eta erraltzale guztioi. Seguru kopa hori anoetara etxera ekartzen dugula. Esarkada bat eta ea dena ondo joten den. Hora Reala, Guazen Reala! Kaixo mutilak, Janire naiz, zumaitikan indarra bialtzei zeu, eta espero deu Sevillatik araipirakin bueltatzia, eta bueno, sorte horrena opa dizuego. Guazen Reala. Kaixo, errazale guztioi, iritsi da hainbeste espero genuen eguna. Argi dago, duela urte batzuk asko gozatu genuen koparekin, baina bain eztzaleto guztiarekin, bertan bultzatzen egonda, oso berezi izango da, eta argi dago, han egongo zaretenak Sevillan eta hemen etxetikan ikusiko dugunak, arldegun bezala bultzatuko dugu, denak animatzen, eta jokolari badakigu dena emango dutela, gure bultzada sentituko dute, eta ziur nago egun zoriontsu bat pasako dugula. Guazen Reala! Bueno, mutilak, danak zuekin, bai Sevillan eta edonon, bale, oberenak zeate, eta eske badakiguen, así que Guazen Reala, danak zuekin, eta realtzaleoi, horre hon bardeu, gure indar guztia behaientzako ematen. Musurik handiena. Guazen Reala! Aupa ekipo, Maialen Txaurraut iraguista naiz. Animo astebururako, animo finalerako, hor egongo gera, zuei animatzen, zuei txalotzen, eta gure indarrak zuei bidaltzen. Guazen Reala! Cuando se sale al campo se sale a ganar y la afición a animar. Luego pase lo que pase, pero normalmente se gana, ¿no? Esta vez también, espero que sí. Guazen Reala. Vale, equipo por la final de Verona en Sevilla. Aupa de la Real. Kaixo, hemen zune, larun batean Sevillan izango naiz abesten beste musikari askorekin batera, eta seguru nago urduritasuna konpartituko dugula bai jokalariekin eta baita zaleekin ere, baina seguru nago baitare festa eta poza konpartituko ditugula, beraz, bertan ikusiko gera Sevillan. Guazen Reala! Tenéis que traeros la Copa de Sevilla sin falta. Todos los guipuzcoanos estamos con vosotros. Guazen Reala. Txitxuelan balkoi onda paintzie, txalo bat balkoiak aipandu dituzuten guztionzat. Aupa txalo! Aupa banderak, aupa barandilla danak ondo apainduta larraitz. Miren, bai, Gabriela, miren, gauza bat, zuez izan, no eres la única que ha estado con su ídolo y ha conseguido algo. Guner, esan zein. Tenemos una exclusiva. Exclusiva. Venga, a ver. Hemen dagoen eskatxo bat, historio bat kontatu nahi dula. Fuerte itzegin, altu itzegin, altu. Ikusteko. Dago argazki bat hemen. Bai. Nola da zure izena maitia? Ane. Eta zer gertatu zen, Ane? Ikusi geldura Remiro heladeriako kolan. Hau da bulebarreko ganadeira. Hombre, eta argazki bakarrazki. Norekin? Aupa bulebarreko heladexe. Eta aupa Remiro. Eta pistatxoko helatua honena. ¡Osando! Vale, a ver, gauza. Yo quiero saber, ¿qué helado se come Remiro? Remiro y pistacho. Limón y pistacho, confirmamos exclusiva. A Remiro le gusta el helado de pistacho y de limón. Bueno, gauza bat ingo deu, olatu bat ingo deu. Olatu bat. Nik olatu bat nahi dut, ondartza hor daukau, kontxa hor daukau, zebaz egiten olatu txiki bat ola behintzat hortik hasi eta alaino. Beti izatedeu, arroa dago kantauri itxasoa, nizuta zara nago. A ver, olatu bat, bale, hortik hasiko geha? A ver, prepara, olatua,
eskuak bera. Eskuak bera denok mesedez. Hanguak, eskuak. Ba, prest. Bera, prest. Prest. Bat, bi, eta hiru guazen. Bueno, Bueno, a ver, ensaio bateako ondo egon da, baina ez. Bera denok jarriro. Goda! Jonkaz. A ver, bueno, ensaio esta era de ensayo. Ensaioa zan. Mesedez, oain naturalin, benetan. Eskuak preparau. Eskuak mesedez denok, Beñat, zuke bai, hemen ikuste zaitut eta. Eskuak. Eskuak, bera. Eta bat, bi, eta hiru. A ver, norian zaudetenak, eskuak preparau, favorez. Ze noria? Carrusel. Noria es en Navidad. Bueno, Gol! Olatu batekin, bale? Ni zestuarra nahi, zestuan ez da olakoik. Venga, ¿Qué te digo? Gol luze bat eta olatu bat ingo deu. Golo. Bat! Bialak gola sartuko du nian ingo deu olatua. Bueno, la buena noticia es que tenemos más tiempo para ensayar. Podemos mejorarlo. Hobetu inbarreu, bai? Baino, guk ez dakit Jonkasekin utzi bat zaituzte. Ez, ni gauza badakat esateko, ikustezue gu hemen laurok hemen aurrian gaudela, eta ez da nahi deulako, bueno, baita ere, zuekin gertuo gaudelako zueatik. Baina hemen atzian prestaketa batzuk ikusten nahi zeate, eta datorrelako, bakizue lehen esan duen bezala, kontzertuak daudelako. Goazen izan dugu, eta hurrengoa sorpresa utziko dugu edo esan ingo dugu zein da. Hombre, aurratuko dugu pixkat ez da? Zer etorri gara gaur hona gu, Gabriela? Ondo pasatzea? Baina batiz bat, gozatzea etorri gara! Hori pista ondia da, Baina aurretik beste norbait dator. Hernanitik hola dator. Karamelu ebezela. Nei badakizu zen bat asko gustatzea eskit karamelo batzuk dira Solano. Solano. Bueno, baina hori dana pasau horretik. Eger igual, ilargia ateratzen denean. Ilargiakin zerbait. Ilargian ateratzen denean zerbait gertatu da. Ez dakit. Bai. Hiru pista. Bortitz. Bai. Xabi Solano eñautu elorrieta. Eta gozategi! Sorpresa. Baina hori dana. Es que no nos podemos callar nada. Ninguno de los cuatro. Ya nos conocéis. No tenemos secretos. Eta, baina hori dana pasau aurretik, eguain bakizue, hordakazue txistorra pixka, taluakin, realeko bertxan, hori IMQ-ko zeak, pañueloak, kelerreko zona. Gogoratu nire segurtasun oharrak, que yo creo que no me ha atendido nadie, y son cosas importantes. Arrosa, umeen, galtzen badia umeak, arrosa gunea. Larrialde irterak, dena hori oso garrantzitsua da. Gero berriz ere pasatuko deu, baina hor daukau Jonkaz, ze badirudi, claro, zuek dantzatu nahi ez zu, Eta ustez momentua, hombre. Hombre, Jonkaz! Jonkaz! Venga, Jonkaz! Ba, jarri zatzu la musika bat, la golden, igual jarri zen ezaken. Bueno, ba, Jonkaz! A ver, donosti, guazen gora! Venga, a ver, altugo jarri ezakezu? Altugo. Bai, baina itxon Jonkaz, lehenengo eta behin. Gu ja, bagoaz hemendik, eta orain gu bagoaz, baina nola ez dantza pixkat egiteko. Eta animoak ez dia ez geisteko, eta animoak goian eukitzeko, utziko zaituegu Jonkazekin! Txarra Jonkazekin! Diraukera berria, berria!
Recuerdos buenos, el poder ganar una final con la Real Sociedad, pues para mí un orgullo como guipuzcoano y bueno, espero que este año también podáis conseguir el triunfo. Sí, estuve un año cedido y pues me encontré con la sorpresa de poder jugar una final y la verdad que con mucha ilusión y contento, ¿no? por poder conseguir ese triunfo. Bueno, yo veo a la Real Sociedad que ha ido de menos a más y seguro que bueno, que hacéis una gran final y conseguís otra vez el título. Bueno, pues que han conseguido una hazaña difícil y que aprovechen pues todo lo que lleva alrededor una gran final, se lo pasen bien y sobre todo pues a ver si pueden conseguir el título. Egia esan da, nik uste oroitzapen pilo bat ditugula, ez? Ez genuen hainbesteko sorterik eduki, ze azkenan bertako zaletu guztiak eta gure jendea falta zen, baino bueno, esperientzia ikaragarria izan zen eta azkenean gainea finala irabaztea eta titulu bat lortzea Realakin,
ahaztezina izan zen. Logikoki azkenean emaitza oso justua zen, bakarrik gol bateko abantaila genuen eta nire kasuan gainera azkenengo minututan sartu nintzen zelaira eta bai, azkenengo minutu horietan joko aldetikan gauza gutxi, defentsa asko eta bai, tentsio puntu hori izan genuen. Bai, segurazki izango litzateke egun hartako onena, ez? Azkenean txikitatikan beti amestutako gauza bat zen, ez? Titulu bat lortzea eta gainera betiko lagunekin lortzea areta bereziago egin zuen eta segurazki nik uste izan zela egun oso polita guretzat. Bueno, egia esan da, uste meritu handiko gauza dela, ze azkenean beraiek baita ere urtea ez zuten oso ondo hasi eta gero buelta eman diote eta momentu honetan nik uste oso momentu honean daudela. Eta arerio potente dute aurrean, baina ikusten zaie nik uste kapazitateakin finala irabazteko. Gehien bat disfrutatzea, ez? Disfrutatzea eta irabaztea. Azkenen urten aukera hori dute, ez? Jende guztiarekin disfrutatzeko eta nik uste zaleotek baitaren merezi dutela, ez? Halako egun bat bizitzea eta horretik aurrea onena opa diet eta sorta duten irabazteko. Lehenengo eta behin nik uste viajeko egun horrekin, partida horreko egun horrekin akordatzen naiz. Autobusien hile ezin genuela pasau aeroportura juteko, jende asko zeolako. De hecho, zean mobi indage rekuerdo hori, ez burun bakarrik eta oso politia izan zen. Da gero, partida eguneko rekuerdo egun luzi izan zela hotelien, nerbilukin. Baina, azkenin danok nahi genuen bezala hartzen zen final hori eta oso pozik akordatzen izan. Bai, azkenean nire txikitako ametza beti izan da lehego maia iatzie, baina azkenean final bat irabaztie baita ere txikitako ametz handietako. Nire lehengo ekipo goi esan sorte honen haupau. Seguru ondo jungo ala, maila oso honien daude. Aki bezerdan final bat jokatzea lehenu hori eta salientzat zezan beti hor daudela animatzen da disfrutatzeko egun hori da aber etxeak hartzen kopa hori. Bueno, tengo muchos y todos bonitos, porque por suerte salió todo genial. Desde el año anterior, en mi etapa en Granada, que llegué a la semifinal y luego tuve la suerte de poder disputar la final y de ganarla, la manera en la que se preparó, con la ilusión, con las ganas y con la importancia para el club después de tantos años volver a conseguir un título y fue todo maravilloso. Pues sí, partido de tensión máxima de principio a fin, resultado apretado, muchísima igualdad y recuerdo eso, minutos de mucha tensión, con un marcador corto a favor, que siempre pues condiciona la manera de jugar, ellos apretando, un rival muy exigente y que sí que tengo recuerdos de que fueron minutos buenos, de que el equipo entendió bien el partido y de sobre todo del momento del pitio final, ¿no? Y de esa euforia habiendo conseguido el título. Igualada, la verdad que va a ser un partido creo muy bonito para el espectador, no tanto para los churiordines, ¿no? Que lo vamos a sufrir y para los seguidores del Atlético de Madrid, por supuesto, pero veo a dos equipos fuertes, uno que quizás ha sido los mejores momentos de su temporada ha sido en la Copa del Rey, como es el Atlético de Madrid, la Real, que desde la llegada de Matarazzo ha aumentado muchísimo todos sus registros y está jugando a un nivel muy alto y siendo un equipo bastante difícil de batir y ojalá que todo salga bien y que puedan conseguirnos ese título. Pues de ánimo, de apoyo, de toda mi energía positiva, que lo disfruten, sobre todo a la afición que la última no pudieron por el COVID, no pudieron estar ahí, no pudieron disfrutarla, que disfruten todo el proceso, que luego el partido pues
Son 90 minutos y hay muchas partes del juego que no se pueden controlar, pero eso, que la disfruten porque se la merecen y ojalá que pueda terminar de la misma manera que la anterior y que la celebración pues sea con toda la euforia que llevan guardada desde ese año, ¿no? Que no pudieron celebrarlo con el equipo ni nosotros con ellos y que ojalá que salga todo bien, desearle toda la suerte, mandarle todo el ánimo y que seguro que lo van a conseguir. Zenbat gauza bizi zenituen egun horietan? Bai, egizan, egun gutxi bietan gauza asko pasu zian, uste aurreko egunean lesionan nintzen, jakin da gaina aurreko urtetan ere momentu txarra pasau nola ez, beste bi lesio larrikin, da ez dat importantia esan ere egun importante hortan gure klubantzate horre hotia, taldia egin zela izan, da zoritxarrek uste aurreko unean lesio nintzen. Azkenean importantien amintzate, taldiei alik eta animo hoxen ematia zen, da azkenean batzutan zela itxikan ezin eman, da bestera batea bai. Azkenean importantiena irabaztea zen, eta horrein gantzen gaz. Bai, akordatzen nahi ez, azkenean, orokorrean ni beti zatetez pertsona lasaixen nahiela, eta izan momentu hortan, azkenean gauza asko zen jokuan, titulo bat gure klubantzat, eta zela izan abanean egizan asko zela zaixo duten nahi, kanpoan abanean ez da izango, igual pentsatzulako, ez gozela bihar beste itxen, eta baina nervioso, eta izera azkenengo minutan partidu ere zin ikusitza, ja pitadia entzundakoan azkenengoa dano egin salto, eta posearra hartu ginen danak ez. Azkenean kriston posa ez, justo beti behidago izan eta atzea eta nondigan atorren, eta ja klubian urte asko ninjoan, momentu askotan klubak ere ez du pasau bere momentu ikonenak, eta ikusitza askuntza handi horren parte nitzala, azkenean zure klubakin olako titulo bat altzatziak kriston posa sortzeizu barruan, ez jugadori bakarrik ez, baitza gure afizioei bai, eta ez azkenean kluba azken urtean hauetan asko hasi da, eta jala olaixez egitzia, eta zapatuen ere ia beste kopa bat altzatzen. Haupa gaztiak, suerte asko zapaturako, eta jakin gudanok horren gola zeuekin. Que vaya todo muy bien, mucha suerte. ¡Haupa Real! Bueno, recuerdo con cierta tristeza desde el punto de vista de que yo no pude estar en la final, se tomó una decisión de posponerla. Me acuerdo que nos reunimos y dijimos que por el bien un poco de que pudiesen estar los aficionados, pues lo mejor era posponerla, pero claro, nadie sabía cuánto iba a durar aquella situación. Al final se jugó sin afición, que es algo pues bastante excepcional en una final. Pero por otra parte lo recuerdo con mucha alegría porque creo que fue algo que habíamos luchado durante toda la temporada y que acabó con final feliz, así que una victoria digamos que no fue como todos hubiéramos querido, pero una victoria al fin y al cabo en una final, así que contento, sí. Creo que la afición después de mucho tiempo iba viendo que podíamos llegar a la final, fue un camino, no te voy a decir fácil, pero sí que es verdad que veíamos que los rivales que nos iban tocando podíamos hacer frente a ellos y como te digo, al final lo único así un poquito que hubiese sido la guinda al pastel fue poder haberlo celebrado con los aficionados cuando tocaba y desde el punto de vista personal, ya te digo, poder haber estado allí. Bueno, nada, que creo que es una afición que siempre sigue a su equipo a muerte. Creo que este año ha sido un año de transición para ellos en los que están acabando bastante bien la temporada y creo que sería el cierre de una temporada, como te digo, donde han algunas adversidades han tenido se han sobrepuesto, así que nada, yo siempre que juego a la Real voy con ellos, así que nada, mucho ánimo y seguro que consiguen la final. Te tocó ver el partido desde la grada, ¿no? ¿Qué recuerdos tienes de aquella final?
Sí, la verdad que bueno, me tocó ver partidos de la grada, al final a todos nos gusta estar en el verde y teniendo minutos, pero bueno, al final el míster tenía que tomar la decisión de dejar a algunos fuera y fue mi caso, pero bueno, ni todos estando fuera, tengo el recuerdo de animar mucho al equipo, de estar apoyando a todos en todo momento y al final la victoria la disfrutamos al igual que todos los que estuvieron en el césped. Por tema del COVID, la final que hemos jugado la Real contra la Leti en la Cartuja era la edición del año anterior, porque el año anterior estaba en el Mirandés. Pero bueno, también sucedió con por ejemplo, Carlos Fernández, que estuvo en la Granada la temporada anterior y bueno, Guridi, por ejemplo, que también estuvo conmigo en el Mirandés. Entonces sí que es curioso, pero bueno, para nosotros al final nos salió bien la jugada porque aun estando eliminados en semifinales, pues conseguimos ganar la Copa al año siguiente. ¿Cómo ves la final de este año? Bueno, al final siendo la final de cualquier competición va a ser un partido disputado con título en juego. Es verdad que el Atlético de Madrid está muy fuerte, pero la Real también está muy bien y yo creo que puede sorprender porque a priori igual no llegan a ser los favoritos para la final, pero yo pienso, creo y quiero que va a ganar la Real. Yo creo que también. Aupa gaztiak, bueno, suerte asko zapaturako, da jakin gudano que horren mola zeuekin. Que vaya todo muy bien, mucha suerte. ¡Aupa Real! Bueno, tengo unos recuerdos muy bonitos, sobre todo porque hicimos muy feliz a muchísima gente que llevaba esperando, ¿no?, que ser campeones y la verdad que ahora que pasa el tiempo le das muchísimo más valor a aquella final que se ganó, también en un derbi que también añadía, ¿no?, un poco más de picante a esa final y la verdad que recuerdo cuando llegamos y toda la gente las semanas posteriores, cuando te veían, te paraban por la calle, a gente mayor y no tan mayor, ¿no?, que decía que la última la había visto hace mucho tiempo y a gente más joven que decía que no esperaban que ver a la Real levantar un título y la verdad que muy orgulloso. Sí, la verdad que el fútbol son momentos claves que tienes que estar y la verdad que es un recuerdo muy bonito, ¿no?, que esa final se ganara y al final provocando ese penalti que nos dio la victoria, pues es una acción muy rápida. Recuerdo que Merino me pone un pase perfecto y yo me anticipo y veo que el defensa me va a arrollar y bueno, un poco de picardía y, como te digo, muy contento de haber estado en ese momento. Bueno, me alegra mucho de que vuelvan a estar ahí, sobre todo la última final por el tema COVID no pudieron disfrutarla en el campo. Me alegro de que puedan disfrutar esa sensación y ese momento, la afición y bueno, será una final igualada. Al final el Atlético es un equipazo, viene con buena dinámica, pero la Real en este tramo de temporada llega a la final muy bien, con un muy buen juego, con los jugadores con muchísima confianza y creo que pueden ser ganadores. Al equipo que será una sensación que algunos jugadores no la han vivido y es diferente a todo, que la disfruten, que es el partido para dejarse la vida, si hay un partido tiene que ser ese, y a la afición nada, que lo disfrute, que la última vez los echamos mucho en falta, ya te digo, es una afición que sé que los va a llevar en volandas de sobra, que va a estar ahí los 90 o 120 minutos que dure y sobre todo eso, que lo disfruten, que es una sensación súper bonita y que aupa erreala y ojalá ganen. Bai, arantza noski, nire azkenen urtea zen, gaina bueno, final bat, ni kopako final batea ez naiz inoiz iritsi, eta netzat oso berezia, baina bueno, behintzat beste erabaten bizitu nuen. Bai, Urduri noski, gaina egun guztia zai, partiduan zai, gero, bueno, azkenan ez zaudenean hor barruan, kanpotik ezin dezu lagundu, ezin dezu ezer egin, eta bakarrik animatu eta bai, nahiko Urduri, esan da. Pandemia garaia zen, orduan hurrengo urtean jokatu zen, eta ni taldetik kanpo negoan, baina Sibilara joan nintzen, eta espedizio guztiarekin, eta egun guztia partiduan zai, Urduri, Bixat, eta gero partiduan zaletu gabe, zelaia hotza,
baina oroitzapen honaz partio irazi genuen, eta gero festa hontzan hotelean. Nahiko irekia. Alde batetik ikuste dut Atletico Madrid Championseko partioekin nekatuta etorriko diala eta ikusi berda emaitza, baina horrek pixka animoak utzitazke ikututa edo bestalde animo sore bai. Eta gure aldetik jende garrantzitsua osatu da, eta gu oso ondo ikustete taldea, gaina gauzak oso garbi ditu, beraz lehen esan duten bezala irekia ikusten dut partidua. Taldeari izango nioke lasai ateatzeko, zaila da, baina final bat izan da urduri ongo dira, eta garbi eukiko dituzte gauzak, eta behin baloia hasten denean martxan, garbi eukiko dute zer egin, eta gogor egitea. Eta zaletuei animatzea, gozatzea egunaz, eta naiz eta emaitza ona txarra izan, beti taldeakin egotea. Bueno, me acuerdo que fue un partido en pleno COVID, que no pudimos disfrutar de nuestra afición, de nuestra gente. Un partido complicado, porque es cierto que igual no llegábamos en nuestro mejor momento, teníamos varios jugadores tocados, pero la verdad que fue una auténtica maravilla en cuanto el árbitro pitó el final del partido, porque yo creo que fue una satisfacción a nivel club, a nivel institución y también a nivel personal muy grande, y la verdad que fue un disfrute único. Mi último título como profesional especial, pues me atrevería a decir que probablemente ha sido uno de los títulos más especiales de mi carrera. Es cierto que siempre se dice que tu primer título puede ser el más especial, pero en este caso el volver a España ya con una cierta edad, con una cierta jerarquía y consiguiendo mi primer título en España, siendo jugador de la Real Sociedad, la verdad que fue algo súper especial. O sea, me acuerdo que la satisfacción personal en el momento que el árbitro terminó el partido fue increíble, fue única. A ver, la veo bastante pareja. Es cierto que el Atlético de Madrid llega en un grandísimo momento de forma, jugando muy verticales, con muchísima precisión. Griezmann, la Araña, están en un grandísimo momento, también a nivel defensivo, pero la Real Sociedad también. La Real Sociedad desde la llegada de Matarazzo ha crecido muchísimo. Lo que transmite el equipo es algo muy bueno, muy positivo, engancha, los resultados hablan por sí solos, defienden bien, atacan mejor. O sea, en este sentido yo creo que es una final a un único partido en la cual puede ganar cualquiera de los dos. Bueno, pues al equipo que nunca dejen de creer, están en un grandísimo momento, tienen que seguir haciendo lo que están haciendo, jugar de la misma manera, defender todas y cada una de las jugadas y luego ser muy precisos en ataque. Y a la afición, pues desearles que disfruten, porque son días especiales para la afición. Conozco perfectamente a la afición de la Real Sociedad, están siempre animando al equipo. Y es una final pues para animar, independientemente de las circunstancias, independientemente del resultado, estar con el equipo a muerte en todo el momento. Y ojalá podamos celebrar el título todos juntos. ¡Aupa Real! Sí, la verdad que lo tengo en mente porque fue un día especial, me acuerdo perfectamente de aquel partido, encima fui capitán y fue un partido que nos costó marcar el primer gol y luego, bueno, poco a poco fuimos marcando muchos goles, fue una fiesta sobre todo para el pueblo de Becerril y para nosotros empezar con buen pie aquel año. Sí, está claro, ¿no? Al final, pues como tú bien dices, la Real es un club que cuando empieza la Copa lo tiene en mente, tiene ganas de ganar títulos, de celebrarlo con su afición y era un formato muy apetecible para poder ganar esa Copa. Se empezó con buen pie, poco a poco fueron ganando partidos, pasando eliminatorias y hasta que llegó a la final y se consiguió el título.
Pues bueno, muy emocionante. Es verdad que yo ya no estaba aquí en la final, el partido más importante que todo el mundo estaba esperando. Fue una pena porque fue también sin público y bueno, yo lo viví en Madrid, me acuerdo previamente a un partido con el Leganés, con casi todo el equipo viendo la final. No te puedes imaginar con el gol de Mikel el salto que pegué de emoción, y cuando pitó el árbitro al final, pues imagínate, lo celebré a muerte. Estuve hablando con Mikel, con varios compañeros también y muy feliz. Bueno, ilusionante, veo al equipo bien, veo al equipo con ganas, a la afición motivadísima, que eso es muy importante, y encima van a poder vivirlo en primera persona. Va a ir mucha gente al estadio y entonces veo un partido muy disputado. El Atlético de Madrid, todo el mundo sabe el potencial que tiene, pero bueno, yo creo que la Real está en un buen momento, creo que va a hacer un buen partido y ojalá se pueda traer la Copa para aquí, para Donosti. Bueno, simplemente que sigan haciendo lo que ellos saben. Están haciendo muy buena temporada, están jugando ahora un buen fútbol, que sigan en la misma línea, cuando llegue el partido que sigan pensando como lo están haciendo hasta ahora y en la línea en la que están. Yo creo que van a hacer un buen partido y estoy convencido que van a traer la Copa a Donosti. Y para la afición, que sigan animando, porque es una pieza fundamental para el club y mucho ánimo a todos. Bueno, creo que fue una final muy especial. Sí, es verdad que este año pues la van a vivir aún más especial con su afición, y bueno, pues desearle toda la suerte del mundo y bueno, pues espero que la ganen. Sí, la verdad que bueno, lo pude vivir ahí en la grada. También estaba pues mi mujer y bueno, pues la verdad que se vio de otra manera, sufriendo muchísimo, pero bueno, la pudimos ganar. Bueno, creo que va a ser un partido muy disputado y bueno, pues creo que los pequeños detalles se decantarán para Donosti. Bueno, sobre todo que la disfruten mucho, que de esta se vive muy poco y bueno, pues que si se pueden llevar la copa para casa, mejor. Hola chicos, ¿qué tal? Soy Moji. Espero que todo bien. Me recuerdo de un partido muy increíble. Ganar este título fue increíble para toda la afición, las familias y toda la gente. Y fuimos muy felices de eso. Espero que este año vais a tener mucha suerte. Entonces, todo mi apoyo para vosotros y espero que esta copa se va a Donosti. Vale, venga, Raúl. Aupa Realzales, ¿qué tal? ¿Cómo van esos nervios? Yo aquí estoy ya, preparado con mi cami retro, nada, esperando con muchos nervios de que llegue la final. Me han pedido, con motivo de la final de este año y por pertenecer a la plantilla que la consiguió la última vez, pues que conteste algunas preguntas, así que allá vamos. Bueno, muchos y muy buenos recuerdos de aquel 3 de abril del 2021. No pude estar disponible por la lesión de la rodilla, pero bueno, tuve la suerte de poder ser de los pocos que estuvo presente allí en la Cartuja, así que tengo muy buenos recuerdos. Recuerdo que pasé el día con muchísimos nervios y muchísima tensión. Al final, una final es lo que tiene, pero sabía, ¿no? Estaba bastante confiado, ¿no?, en que éramos mejor equipo y de que seguro que íbamos a conseguir la victoria. Y luego el partido, pues nada, fue un partido pues feo, ¿no?, de estos típicos de final, y además aún más siendo derbi, con poco juego y pocas ocasiones. Pero bueno, al final apareció el 10, apareció Oyarzábal para meter el penalti, ¿no?, y darnos esa victoria. Y bueno, a partir de ahí pues mucha felicidad, mucha emoción y nada, lo único malo pues que no pudiese estar presente, ¿no?, la gente, toda la afición Realzale, que por la época COVID pues no se pudo disfrutar de aquella final como se merecía y nada, una pena por ello, así que este año toca volver a ganarla y celebrarlo como es debido y celebrarlo doble, por la de este año, por la de la última vez. Partido de segunda ronda de la Copa del Rey, que tuvimos que ir a Ceuta
y en la segunda parte, cuando parecía que estaba el partido más atascado, pues pude meter el primer gol y abrir la lata. Luego llegó el segundo gol de Janu, que bueno, llegó enseguida y nos puso ya en carril, y luego metí yo mi segundo gol, y por último Barrene hizo el último. Así que pudimos conseguir ese pase. Ese fue mi pequeño granito de arena, ¿no? para aquella Copa del Rey, aparte de los intangibles que pude aportar desde fuera del campo, y nada, cada vez le doy más valor, ¿no? a aquellos goles, ya que bueno, al final no deja de ser una participación, ¿no? más activa en lo que es el título, y es algo que cada vez con el tiempo pues le voy dando más valor. Muy emocionante, ganar un título con la Real, pues para mí es lo máximo. La verdad que no lo cambiaría por ningún otro hito futbolístico, y bueno, para un chaval de Donosti, de un guipuzcoano, pues ganar un título con la Real es lo más importante. Todo el club, ¿no? con el que he crecido desde pequeño, por mi familia, por mis amigos, toda mi gente, pues sentimos la Real, y al final poder haber jugado en la Real y haber conseguido un título, pues es lo más grande, así que muy emocionante. Bueno, yo soy una persona bastante optimista por lo general, y en este caso pues no va a ser menos. Veo bastante bien la final, se les nota, ¿no? a los jugadores que están jugando con muchísima confianza, y al final las cosas están saliendo, así que veo al equipo muy bien preparado para poder jugar esta final y para poder ganarla. Evidentemente no va a ser un partido para nada fácil, el rival es el que es un rival que lleva muchísimos años compitiendo al más alto nivel, pero bueno, yo creo que es un rival al que se le puede meter mano, y viendo cómo están, ¿no? tanto de estado de forma como de estado de confianza los jugadores, recuperando sobre todo también jugadores importantes, ¿no? que no habían estado presentes en otros momentos de la temporada, pues teniendo el equipo perfectamente completo y a muy buen nivel, pues yo creo que hay muchas posibilidades de conseguir la victoria. Al equipo, pues que tengan la confianza que están demostrando los últimos partidos, que tienen un grandísimo nivel y que están perfectamente capacitados para poder ganar esta final, que confíen en ellos mismos, en lo que llevan haciendo los últimos meses, y que aprovechen la oportunidad, que al final situaciones como esta pues se ven muy pocas veces en la vida, y que es el momento ahora para darlo todo, para no dejarse nada, que no tengan luego nada, ¿no? de lo que arrepentirse, y que hagan todo lo que está en su mano para poder dar su mejor versión, y a partir de ahí pues será más fácil conseguir la victoria. Y a la afición, pues nada, que disfruten mucho tanto de todo el día de la final como de la propia final, teniendo en cuenta que la vez pasada no pudimos disfrutarlo, pues que aprovechen esta vez, que sí se va a poder, así que a darlo todo. Y a los afortunados que vayan a Sevilla, sobre todo, pues disfruten y que animen mucho, que desde el principio hasta el final estén con el equipo, lo den todo y animen a tope como estén acostumbrados, ¿no? en todos los partidos en casa y en todos los desplazamientos, y que animen mucho. Va a tocar sufrir, porque en un partido como este pues siempre va a haber momentos difíciles y va a tocar sufrir, pero bueno, como buenos guipuzcoanos se sufre el mal ratito, y nada, apoyamos hasta el final, que seguro que conseguiremos la victoria y vamos a poder celebrarlo por esta vez y por la vez pasada. Y nada, ya sabemos que por la mañana café, por la tarde ron, llévame a Sevilla o Ríos Casón. ¡Aupa Real! Oroitzapen politak, ez? Batez ere, irabazteagatik eta horrek suposatu zuenakin, ez? Baina bai, azkenean final bat jolastea, Aletinen aurka, oso berezia, ez? Azkenean suerte txarroki genuen, zaletuak ez dela zelaian, garaipena lortu genuen, ospatu egin genuen, eta bintzat aurten zaletuekin, espero dugu errepikatzea, eta mal trago ez, gelditu zitzaiguna 2008 batean, errekuperatzea eta zaletuak hori bizitzea, eta denak ondo pasatzea, disfrutatzea, eta 2008 bateko emaitza ematea. Bai, ni uste azkenean futbolariok okerrago pasatzen dugula kanpoan gaudenean barruan baino, ez? Azkenean partido hasten denean, zurean zentratzen zea, eta urduritasuna eta hori dena joan egiten da,
eta ez dezu asko pentsatzen, ez? Baina kanpoan zaudenean eta zu esatezuna, ez? Ezen dezula lagundu hor kanpoan zaudela, nuztete okerro pasatzen dela, ez? Eta, gogoratzen ez justo jarrakin egon nintzala, eta, dauden biak alde batetik bestera, azkeneko minutua ja ez da partidua ikusten, orduan, horitzapen polita dira eta alde horretatik pena bat kanpotik bizi izana, ez? Azkenean beti esan dute, azkenean suerte asko kidetela bizitza, futbolean batez ere ez, azkenean Donostiarra izan da, txikitatik Errealekoa, Errealean jolastea, debutatzea, urte bastante egitea eta gaina finaleko kopa bat irabaztea. Ni uste hori, azkenean Donostiar batentzat gutxi gehiago eskatu daitekela ez, azkenean txikitatik nahi nun ametsa realitatea bihurtu dut, lortu dut nire ekipoakin jolastea, urte asko, disfrutatzea, zorionez baita urte onak bizi izan ditut, eta azkenean hori oso zorionekoa sentitzen ez, bizi izan detena bizitzagatik. Azkenean, finalak ni uste denak zaila diela eta ribala azkenean ez duela asko importa, azkenean partido bat da, finala bat da eta azkenean dena bastante berdintzen da, egia da Atletico Madrid talde oso gogorra izango dela, zaila egongo dela, baina ni uste Reala dinamika oso ona iristen dela eta hori garrantzitsua da, azkenean ni uste konfiantzakin dagoela, ikusten da taldea oso ondo, eta ni uste finala gogorra izango dela, baina ni uste aukera bastante ditugula irabazteko eta espero dugu irabaztea, denak egun oso polita pasatzea, disfrutatzea eta kopaki bueltatzea. Gehien bat disfrutatzea, ni uste horrelako esperientziak bizitzea gutxitan gertatzen dela, azkenean Errealeko ekipo batek finalak jolasteko aukera ez dira hain handiak, eta orduan, esperientzia hauek bizi behar dira, egun osoa disfrutatzen lagunekin, familiakin, eta batez ere hori, disfrutatzea, animatzea, eta giro oso onagotea, azkenean festa bat izan behar du, denak horretaragoa zela, nire adibidez nire kuadrillakoak 8 doaz eta 4 sarrera dituzte eta beste 4 ez dituzte sarrerak, baina ere egun hori bizi nahi dute, eta alde horretatik, esate izutena, disfrutatzea, egun oso ona pasatzea, eta kopa ekartzen badugu, hobeto. Bueno, hoy bai. Gaur Aitorrengatik irabazi behar dugu, Aitorrengatik irabazi behar dugu gaur, gauen Dios. Bueno, bagoaz, eskerrik asko gaur klubari aukera ematiagatik, hemen egotiaz.
Eta txalo bero haundi bat bultzadako kide guztiei, tifoak egiten egoten direnei, materiala saltzen egoten direnei, bidaiak antolatzen dituztenei, zelaian dana ematen egoten direnei, beraie gabe guztia ez da posible. Eta esaten dugu bezala, dano batera bagoaz garaipena guria da. Gaur dano batera garaipena bila. Gora bultzada! Sevilla, entzun! Fuentego, Sevilla, entzun! Begira, ze irudiko dira ezken emoziono. Beste, pelos, esaten bezala. Ia, oioi burriak hartu Galdera bat, hau ikusitakuen. Iban, galdetzen dugu haber Sevillan zemoz da bizan, konexioa zemoz da kable eta bitarrian favorez kotarrua montau zazuen. A ber, berriz, igual jendea torri da berria, jakin dezazuen hau ponduen baitare, Sevillakin konexio bat iberdeo. Konexio Sevilla. We're going to do a Sevilla connection. Por todos los que sienten la Real. Guipúzcoa, todos conmigo, Real, dale! Zelekabestuko. Irabazi arte! Betiego jugara zurekin! ¡Vamos, Real! ¡Vamos!
línea de fondo, vamos a ver. La va a centrar, la centra. ¡Gol, gol, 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 gol! Inexplicable emoción. En busca de un sueño quiero verte una vez más. No hay nada que nos pueda separar. Ba, zuzeneko Zer esan dugu hain? Sevilla, entzun! Reala txapelun! Sevilla, entzun! Punto de información. Sevilla, entzun! Reala txapeldun! Venga, olatu bat! Sevillako, guega ikusten Sevillako irudiak eta Sevillan ikusten nahi dira hemengo irudiak. Beraz, eskua gora! Eskua gora! Beira zenbat realzale, zenbat euskaldun, txuri urdinez jantzita. Txuri urdin maitea. Txuri urdin maitea. Beti, beti maite, maite, maitea. Donostia, donostiarra. Bea fuertego! Txuri urdin maitea. Hey! Beti, beti maite, maite, maitea. Donostia, donostiarrak. ¡Oye, Donosti! Por la mañana café, por la tarde ron. Ese gallo para Por vosotros. la mañana Café, por la tarde ron. Llévame a Jon, Sevilla. dale. Venga. Itxoine, Sevillan entzuteko, gudenok, Jonkaz. Itxaron, bat, bi eta hiru Sevillan entzuko gaituzte, bai edo ez, Jonkaz? Pagoaz. De Arecibo hasta Ponce, de Fajardo a Rincón, es la voz de todo un barrio, desde Almirante a Frontón. Por la mañana café, por la tarde ron, y hasta
esan agur denok Sevillari! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Real! Oso nahi dezute! Eta hori dosifikatu bat ditugu ordu asko faltarie partidu hasteko, ordu asko zelebratzeko, ospakizunerako, baina opari pilo bat, sorpresa pilo bat, kontzertu pilo bat oraindik, Xabi Solano prestatzen nahi da, laster bere kontzertua, Alex Padilla izerdi patxetan. Kamiseta gehiago nahi duzue, kamiseta gehiago. Ez dut entzuten, ez dut entzuten. Ez da zuen nahi, ez da zuen nahi. A ver, ba fuertego, kamiseta nahi duzue. Kamiseta nahi duzue. Alimentamos un sueño. En Gijón, bajo la lluvia, alimentamos la leyenda realista y en Zaragoza crecimos hasta tocar el cielo. En Sevilla alimentamos el orgullo de ser realistas y ahora alimentamos el sueño de volver a ganar. BM, el supermercado de la Real. Denok dugu une bat, leku bat, oroitzapen bat. Dena hasi zen eguna. Batzuentzat gol bat izan zen. Beste batzuentzat arratsalde bat anoetan. Edo handiegia gelditzen zitzaizun kamiseta bat. Eta konturatu gabe, horrekin batera hazten zoaz. Ospatzen, sufritzen, partekatzen. Badira zure bizitzan agertzen diren gauzak, eta inoiz joaten ez direnak. Txuri urdin izatea hoietako bat da. Eta batzuetan, oroitzapen hoiek guztiek honelako uneetara ekartzen zaituzte. Eta zu, non zeunden dena hasi zenean. Coja aire. Repita. Bat. Bat. Bi. Bi. Hiru. Hiru. Lau. Bost, sei, zazpi. Real. IMQ. Hoy y siempre los primeros a tu lado. Guazen Reala. Orduan horretarako behar ditut irrintziak. A ver, venga da. Donosti, irrintzi bat, venga, fuerte. A ver, venga da, irrintziak, bota, bota. Ba, hasi, bat, bi, ta hiru. A ver, hori ez da oso fuertea, Fuerteago behar dugu, Bat,
2 eta 3! Beti maite, maite, maitea, Donostia, Donostiarra. Aurrera Reala, aurrera Gipuzkoa, aurrera Txuri Urdinak. Aurrera Reala, aurrera Gipuzkoa, aurrera Txuri Urdinak. Todos tenemos un momento, un lugar, un recuerdo. El día en que empezó todo. Para algunos fue un gol. Para otros una tarde en Anoeta. O una camiseta que te quedaba grande. Y sin darte cuenta, empiezas a creer en ello. A celebrarlo. A sufrirlo. A compartirlo. Porque hay cosas que aparecen en tu vida y ya no se van. Ser Txuri-Urdin es una de ellas. La Real Sociedad estará en la final de la Cartuja. Y a veces, todos esos recuerdos te traen hasta momentos como este. ¿Y tú? ¿Dónde estabas cuando empezó todo? Denok dugu une bat, leku bat, oroitzapen bat. Dena hasi zen eguna. Batzuentzat gol bat izan zen. Beste batzuentzat arratsalde bat Anoetan. Edo handiegia gelditzen zitzaizun kamiseta bat.
Eta konturatu gabe, horrekin batera hazten zoaz. Ospatzen, sufritzen, partekatzen. Badira zure bizitzan agertzen diren gauzak, eta inoiz joaten ez direnak. Txuri urdin izatea hoietako bat da. Eta batzuetan, oroitzapen hoiek guztiek honelako uneetara ekartzen zaituzte. Eta zu, non zeunden dena hasi zenean. Hondartzan oinutsik jokatzean, amets bat elikatzen hasi ginen. Gijonen euripean, Realaren legenda elikatu genuen, eta Zaragozan zerua ukitzera iritsi ginen. Sevillan, Realzale izatearen arrotasuna elikatu genuen, eta orain, berriz irabazteko ametsa elikatzen dugu. BM, Realaren supermerkatua. Arnasa hartu, errepikatu. Bat. Bi. Hiru. Lau, bost, sei, zazpi, Real! IMQ, gaur eta beti zure ondoan lehenak. Goazen Reala! Pilotaren aparraldiak ez du etenik. Binakako finalaren arrakastaren ondotik. Gure kirolarekiko pasioa inoiz baino biziago dago. Jokoan orain txapelik desiratuena, buruz burukoa. Asteburuero zuzenean ETV baten. Euskara Madriletik mundura. ETS bihotzen konkista ez da izenburu hutsa. Intentzioz beteriko asmoa adierazpena baizik. Milaka ahots euskaraz bihotzak konkistatzeko prest Madrilen. Bizi ezazu ETS-ren kontzertua hurrengo larunbatean zuzenean ETV baten eta ETV honen. Ume eta gaztetxoentzako euskarazko edukirik onenen bila zabiltza? Hona hemen Makusi, haurrentzat sortutako euskarazko unibertso digitala. Gehien atsegin dituzun istorioak eta pertsonaiak, eduki esklusiboak eta mundu mailako telesailik onenak euskaraz. Eta dena ingurune digital seguru batean, non nahi eta noiz nahi ikusteko. Plataforma bat baino askoz gehiago. Egin zaitez Makusiko kide eta bizi esperientzia osoa. Pantailetatik harago doan aurrentzako euskal unibertsoa. Oraindik ez bazaude, zeren zain zaude? We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. Venga, a ver, Chalo, mesedez. A ver, nola on Donosti. A ver, fuerte. Hombre! Betetzen nahi da hau, Bai. Alderdi eder betetzen nahi geha, toida importantea hoen zer du da, bosterdiak. Bosterdiak kasi pasatxo. Bueno, hoen... Bai, padi, gaur, orain daukagu, abeslari bat. Ono. Ez da aurkezpenik behar baita. Osea, Xabi Solanok ez du aurkezpenik behar, ez da? Ez da aurkezpenik behar, artista hutsa da. Trikitixaren doinua munduan zehar eraman du, Euskal Herriko tradizioa. Totalmente. Oiola da. Eta gutzako gaur luxu bada gaur
Bea eta bere arreba ere Kristina, eta bere dantzari guztiak ere gaur hemen gurekin EITB-ko fanzomonetan egotia. Bai, eta errealzale... Zutxua da, moratua. Bueno. Beak esan digu urduri da hola, eta nik uste... Errealaren gatik edo abesteen gatik? Errealagatik. Errealagatik, ok. Beraz, mesedez, eman diez egun txalo zaparrara handi bat, eta goztatu zuekin Xabi Solano! Venga, irrintzi hoiek, venga! Txalde ondan hoi, Bona gauza bat ziur dakau. Kopa etxea datorrela. Hemen, zuekin guain, Kimua dantza taldea.
mintzo bagara euskaraz baino gehiago. Ezin ahaztu nor garen eta nor ginen lehenago, irasoa. Artean jaioa. Jaio nintzen, 1900 damasgarren urtean. Bueno, guazen erromeri txiki bat bihurtzea hau, Ea balsa dantzatzen duzuen, venga, Irikatzen zen, aitek. Zekuntuek, zan albokerue. Irikatzen zen. Bilbao,
Mila izari begira sari ez du ilutzen. Neska laguntzen, neska laguntzen, neska laguntzen. Bueno, hacemos, ¿dónde no sé? Bueno, abesti hau dakizutenak neekin batea abesten dezuten, Ozen, bale? En el pupitre dibujaban corazones, frases de dolor, sueños de color. Como si fueran huellas que se dejan en la nieve, llenas de calor, brillando al sol. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy y que juego a ser el niño que era ayer. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy y que juego a ser el niño que era ayer. ¿Ardano qué? Ondarretan idatzitako esaeran biloz batekin inguratuta. Komunetako batetan utzitako maitasunezko bezuak gogoratzean ta ikusten zaitu berriro laztantzen zaitu tastiro atzoko aurre izango baniz bezala ta ikusten zaitu berriro laztantzen zaitu tastiro gaur azken gaua izango baniz bezala. Hortarekin, eta labada esaidazu, zuk ere badakizun, elkarrekin ze ondo pasatzen genuen zuek, eta elkarrekin ze ondo pasatzen genuen hemen. Venga, ozenagoenekin, eta labada esaidazu. Eta labada esaidazu, zuk ere badakizu, elkarrekin ze ondo pasatzen genuen.
Dano niekin, Tren batean guruzatzen diren begiradak Barrantzean ematen diren musuak Lo eurreko uneak amesten egunak joaten dira Hondartza horian egindako gazteluak Ez dituzte olatuek ere txiko Gure eskuekin marraztutako loreak Ez ditun denborak ebakiko Danok, emaidazu berriro Zuzara nire poz guztien iturria Emaidazu berriro ongi etorria Gelditzeko natorretan Ya no te arrivano veloci Y ante scandalo dalle mie mani Ricordo in treno della nostra stazione In calampiutinetto non si parla nel van Loak hartu baino lehen amestu nahi nuke Loak hartu baino lehen esnatu nahi nuke Aspaldiko garaien bidean galdurik Gogoratzen zaitu daun bezala ikusi Guazen! Emaidazu berriro Zuzara nire poz guztian iturria Emaidazu berriro ongi etorria Gelditzeko natorretan A ver, zue, entzune izuegu Emaidazu berriro Emaidazu berriro ongi etorria Gelditzeko natorretan Eskerrik asko. Manda aquí, ¿quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. Y si ya tengo el agua que me da la lluvia, si conozco lo grande que me da el cielo, si ya tengo lo oscuro que me da la noche, si entiendo lo que pasa cuando arde el fuego, si se abren los caminos cuando hay estrellas, si puedo vivir o lo que cae al suelo, si no me falta la esperanza gracias a la mañana, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. Somatzen zaitu faltan itxaso ertzea Somatzen zaitu faltan iruna ertzea
eske, bera nahi duenean atera daiteke, agintzea ez da agintzea hainbeste, biok aske izan gaitezke. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda? Nork agintzen du hemen eta hor, erne mundu guztian ni banator. Joko honetan ez diot inori ezer zor, bukatu da simuena itxumutu gor. Altzatu jendeari, desan bizkor. Nork agintzen du, nork agintzen du. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Sube, gurekin, ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda? Sei ipurdia mugitzeko gogoz edo ze? Guazen ei! Bat, bi, erla! Now hear this? They say every week from yard my select and draw fresh yard. But this one comes from abroad. A ber, abesti hau ezagutzen dezute. A ber, nork ezagutzen duen eskualtza,
urrun zaude eta gertu, sentitzen zatu nik, lagun gargauak. Lasai maitia, zergaitik nik ere. Bat, bi, bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zu. Euskaraz bizi nahi du goizean goizi. Etxean eta oen sartzean. Gehiago balio du. Milak egiten duten apurbanak batek egiten duen.
egun euskaraz bizi nahi dut. Euskaraz bizi nahi du goizean goizik. Etxean kalean. Oean sartzean. Eskerrik asko! Bueno, azken kantua, gustatuko litzaiguke danok dantzan egitea, Hortarako, gaz bat ingo dugu. Aurrea behiratu berrian, behiratu zuen ezkerretara. Behiratu ezkerretara. Eta jarri gainekoan, bizkarren gainean, eskuak, txak. Hola. Hola, ondo. Eta urrungo kantua, noski, hemen gauden sorgin guztiei eskenita! Gola gure sorginak! Prest! Dano ganuntza! Eskerrik asko! Gora Reala!
alare juna aurretik, hau etzeon, idatzita inun, gustatuko litzaideake urrungo abestia danok nirekin batea abestea. Ea Sevillatik entzuten duten gure nahotxak. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina norela, ez zen gehiago txoria izango. Baina norela, ez zen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Ozen dano, bate! La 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 la. Que gane el mejor de tres. Gora gutarra, gaupai! Gora Reala! Hey, ¡Ale, Kaixo! ¡Donosti berriro! ¡Hola, Donosti! Bueno. Gero eta jende gehiago alderdi ederren, gero eta ambiente gehiago. Ega horrela berrauka! Gero kamiseta bat! Bueno, gero eta gutxiago falta da partidurako. Gero eta gutxiago falta da Kopa Donostia hartzeko. Ni gauza bakat esateko. A ber, hemen zabete jende asko behiak. Eta gu altziko geha ikusten dituzue kamiseta ditugula. Banatuko ditugu baino lasai. Lasai. Ondo portatu,
emergentzi kasutarako. Beraz, umea guztiak pasatu behar dezue atzeko partera. Bale, mesedez. Eskerrik asko. Kamisetak emango iztizeu denontza. Kamiseta pila daude. Eskerrik asko. Honen azeate. Por la mañana Café, por la tarde ron. Fuertego, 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 fuertego. Por la mañana Café, por la tarde ron. Llévame a Sevilla. Hola. Guasen Chapelún. Hori bufanda gora. Barrura. Errorale. Gero eta gutxiago falta delako. Vale, Jonka. Nola dago alderdi diren nogales. Oio ipurdia. De tu balcón. Por la mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. De Arecibo hasta Ponce, de Fajardo a Rincón, en la voz de todo un barrio, desde Almirante a Frontón. Real a Chapelún, Sevilla, Jesús, Real a Chapelún. Que lo bailen y lloren, que lo bailen en Bueno, eta beste gotak. A ver, Gabriela eta Iban. Jonka, bajatu pixka musika. Lehen esan dugu izango ditugula jokuak. Ba, ordua iritsi da. Iritsi da ordua, eta ikusten zuen bezala, Zapia IMQ eman digunez, oroitu, pentsatu dauitea joku bat, oso mitikoa dana. Eta erreza ulertzeko. Zein izangoa? Zapiaren jokua. Zapiaren jola zeingo deu. Orduan, jendea behar dugu, Gabriela. Eta zapiaren jola zeingo deu, sari potolo bat dauzkagulako. Sariak noski. Claro, sariak beti dauzkagu. Orduan, ekarri jendea. Una cosa importante, yo diría que es el regalo, el mejor que hemos repartido hasta ahora. Sí, bueno, también puede ser. Pues diría que sí. Venga. Vale, antes, Iván. Norma y Lujo. Gabriela. ¿Qué? A ver, no la hagas, para incluso de Sevilla. ¡Hombre! ¡A fondo! ¡Corri, corri! Eta dena dos de Sevilla. Fuerte, Txalo! Gure partaidentza! Txalo! Ez da zute! Fuerte, Donosti, gola! Daniel, Ángel, Aitziber, Maisha, Gabriela, Miren, Alex... Eta zu, Iban. Bueno, Iban, konta iguzu, nola dihoa? Kontatuko izuet. Zapian jolasa bakizuet nola dan, oso erraza da, fácil, sencillo, para toda la familia. Ni jarriko ez zapi hau, IMQ-ko zapi hau hemen, ¿vale?
zuek jarriko zerate filan. Batik esango denun, zuek han, eta zuek alfombra bukatzean tokian, bale? Orduen, zuen artien, 3 zenbaki banatu, bakoitza zenbaki bat izangoa, eta ni zenbaki hori esateten nien, pertsona hori etorrikoa, zapian bila. Bale, baina, guk orduan jolaste du baita ere? Onda jolastuko gara. Hombre, hobeto, no? Padilla eta nik eban. Hobeto. Bale, orduan. Urduritasuna donostin. Bueno. Koparen finalako bai, baina baita ere zapian jolasteako. Animatu, ba. Presta zaudete. Baina, bako musika. Jonkas. Eskatu behar dugu musika. Volumena bajatu. Bai. Va. Bueno, la tensión se siente, no solo en Sevilla. Vamos. Itxoin, gauza bat. Iban, lehenengo zuk esan bat, bita, hiru, eta zuk numerua Vale, esan. Venga. Ni esaten dut, bat bitari, tuz esaten duzu zenbakia. Venga. Bat, bi, eta hiru. Hiru! Miren! Hemen dago oparia. Ni. Bat, bi, eta hiru. Bat! Oso ondo jokatuta! Etorri denok! Oso ondo! Bai, hoxe. Bueno, Eta... Ni guztua nago, Padilla irabazi diotelako. Bueno, IMQ-ren eskutik, Alex Padilla dituzuen opariak momentu Bueno, honetan. txurdinen boligrafoa. Txurdinen boligrafoa! Artu, zuentzako opari. Oh! Eta brazaletea, realan brazale. Kapitainen Realdeko brazaletea. brazaletea. Eta zuentzako bi kartera, realan bi kartera. Zuen xoxak eta kromoak gordetzeko. Zuentzako zapiak Eta baita. zapi Zapitxo bat. Zapi bat amatxorentzako. Zapiak. Oso ondo. Zeren nahi ditu zapitxo batzuk baita. Bueno, txalo bero bat! Eskerrik asko. Zapitxo batzuk.
dezue, cariños? Zer nahi dezue? Ja, claro, baina eske zaion behar da pixka. Nik nahi de gaur Erreala kopa irabaztea. Orduen, ningo deuna da animatu asko, eta gero deskansuen. Bueno, zer dut zaizue, oain gero eta jende Bale, gehiago orduan. Gero eta jende gehiago dago, eta zer dut zaizue, ensaiatzen jute baldin behar, azkenengo aldiz, olatua. Eske jende asko dago. mesedez, olatua. Olatu bat ingo dugu. Olatuak. Prestatu. Venga. Besoak gora. Besoak gora. Oso ondo. Eskua gora. Oain, besoak bera. Eskua bera. Hori da, oso ondo, gora eta bera oso ondo. Eta Ze oain, polita irudia. padillak esateunian, gora, bat, bita, iru, olatu egingo dugu. Baina handik ara. Vale. Eta etorri. Eta etorri. Baina handik. Hori da, Venga, hortik prest. hasi. Ba, Prest, hemendik, Berotu besoak. Bat, bi, ta hiru, agero, olatu. Vuelta. Oso ondo. Perfecto. Primera, eskerrik asko, txalo, batzontzako. Momentu historiko batzuk gogoratu barritugu. Bai, momentu historiko batzuk. Realak momentu historiko Asko izan ditu, bai. Bizi izan ditu, orduan orain pantailetan ikuste jungo gea, Gabriela, Realak bizi ditun momentu historiko batzuk. Es un momento súper bonito para que recordemos todo lo que ha hecho nuestro equipo y volvamos a disfrutar todos y todas juntos. ¡Vamos! ¡Vamos! Azteko, 1980 urtera jungo gea, Gijonen jolastu zen partidu historiko horretara. Ea irudiak ikusten ditugun. A ver. Al Atleti en Atocha. Con goles de zazpigarren urtera joango gara, Zaragozaraino, bertan irabazi genolako baitare, Erregearen Kopa Atletico de Madriden
ganan copas como la que ganamos en 2019. Nuestro equipo femenino levantó el título frente al Atlético de Madrid en Granada, ganando 2-1 en una final para la historia. garren urteko apirilaren 3 joko dugu. Zer gertatu zan 2008an? Atletiken kontra Mikel Oyarzabalen golari esker, kopa irabazi genuen. Ez da entzuten Donosti, presta zaudete, hau gaur gauean berriro gertatzeko! Animo txiki bat emango dugu, por ejemplo, nik esate balima
guazen erreala. Fentsa pedu. Kamiseta oparitzen jarraitzen dugu. Kamiseta dauzkagu denontzako. Edo ze. Zaituztet gozategi gaz, baina hori baino lehen nahi dut pizka bat berotzea. Orduan, kantua ezagutuko zue berazin baduzue. Jeup, oso erreza da.
Denok dugu une bat, leku bat, oroitzapen bat. Dena hasi zen eguna. Batzuentzat gol bat izan zen. Beste batzuentzat arratsalde bat anoetan. Edo handiegia gelditzen zitzaizun kamiseta bat. Eta konturatu gabe, horrekin batera hazten zoaz. Ospatzen, sufritzen, partekatzen. Badira zure bizitzan agertzen diren gauzak, eta inoiz joaten ez direnak. Txuri urdin izatea hoietako bat da. Eta batzuetan, oroitzapen hoiek guztiek honelako uneetara ekartzen zaituzte. Eta zu, non zeunden dena hasi zenean. Hondartzan oinutsik jokatzean, amets bat elikatzen hasi ginen. Gijonen euripean, Realaren legenda elikatu genuen, eta Zaragozan zerua ukitzera iritsi ginen. Sevillan, Realzale izatearen arrotasuna elikatu genuen, eta orain, berriz irabazteko ametsa elikatzen dugu. BM, Realaren supermerkatua. Arnasa hartu, errepikatu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, Real! IMQ, gaur eta beti zure ondoan lehenak. Goazen Reala. Gu gara Reala. Baita gu ere. Gu, egunero alegintzen garenok. Gu, taldean lan egiten dugunok. Las que sabemos que unidos somos más que en solitario. Gu, Gijongo tituloa. El de la segunda liga en Atocha. El de Zaragoza. el de Granada. Eta duela 5 urteko Sevillakoa ospatu genuenok. Nosotros, que podemos decir que hemos visto a la Real en lo más alto. Y encima ganando un derbi. Gu, astebururo taberna batetik. Etxetik. Armaietatik. Edo edozein tokitik animatzen dugunok. Gu, la kartujara joango gara. Tiene de matraguas. ¡Vamos a dejarnos la voz! Y el corazón. Reala bultzatuz beti egin dugun bezala. Astebururo egiten dugun bezala. Eta egiten jarraituko dugun bezala. Gu. Goazen Reala. Guazen Reala. Bueno. Guazen Reala. Goazen Reala. Goazen Reala. ¡Guazen Reala! ¡Guazen Reala! ¡Guazen Reala! Goazen Reala. ¡La verdad no estoy Guazen Reala! Recuerdos buenos, el poder ganar una final con la Real Sociedad, pues para mí un orgullo como guipuzcoano y bueno, espero que este año también podáis conseguir el triunfo. Sí, estuve un año cedido y pues me encontré con la sorpresa de poder jugar una final y la verdad que con mucha ilusión y contento, ¿no? por poder conseguir ese triunfo. Bueno, yo veo a la Real Sociedad que ha ido de menos a más y seguro que hacéis una gran final y conseguís otra vez el título. Bueno, pues que han conseguido una hazaña difícil y que aprovechen pues todo lo que lleva alrededor una gran final, se lo pasen bien y sobre todo pues a ver si pueden conseguir el título. Egia esan da, nik uste oroitzapen pilo bat ditugula, ez? Ez genuen hainbesteko sorterik eukiz, azkenan bertako zaletu guztiak eta gure jendea falta zen, baino esperientzia ikaragarria izan zen eta azkenean gainea finala irabaztea eta titulu bat lortzea Realarekin, aztezina izan zen.
Logikoki azkenean emaitza oso justua zen, bakarrik gol bateko abantaila genuen eta nire kasuan gainera azkenengo minututa sartu nintzen zelaira eta bai, azkenengo minutu horietan joko aldetikan gauza gutxi, defentsa asko eta bai, tentsio puntu hori izan genuen. Bai, segurazki izango litzateke egun hartako onena, ez? Azkenean txikitatikan beti amestutako gauza bat zen, ez? Titulu bat lortzea eta gainera betiko lagunekin lortzea areta bereziago egin zuen eta segurazki ni uste izan zela egun oso polita guretzat. Bueno, egia esan da, uste meritu handiko gauza dela, ze azkenean beraiek baita ere urtea ez zuten oso ondo hasi eta gero buelta eman diote eta momentu honetan nik uste oso momentu honean daudela. Eta arerio potente dute aurrean, baina ikusten zaie nik uste kapazitateakin finala irabazteko. Gehien bat disfrutatzea, ez? Disfrutatzea eta irabaztea. Azkenen urten aukera hori dute, ez? Jende guztiarekin disfrutatzeko eta nik uste zaleutek baitaren merezi dutela, ez? Halako egun bat bizitzea eta hortatik aurrea onena opa diet eta sorta duten irabazteko. Lehenengo eta behin nik uste viajeko egun horrekin, partida aurreko egun horrekin akordatzen naiz. Autobusien hile ezin genuela pasau aeroportura juteko, jende asko zeolako. De hecho, mobil indage rekuerdo hori, ez burun bakarrik eta oso politia izan zen. Da gero, partida eguneko rekuerdo egun luzi izan zela hotelien, nerbilukin. Baina, azkenin danok nahi genuen bezala hartzen zen final hori eta oso pozik akordatzen ez. Bai, azkenean nire txikitako ametza beti izan da lehego maia iatzie, baina azkenean final bat irabaztie baita ere txikitako ametz handietako nire lehengo ekipo goi esan sorte honen haupau. Seguru ondo jungo ala, maila oso honien daude. Aki bezerdan final bat jokatzi lehenu hori eta salientzat zezan beti hor daudela animatzen da disfrutatzeko egun hori da aber etxeak hartzen kopa hori. Bueno, tengo muchos y todos bonitos, porque por suerte salió todo genial. Desde el año anterior, en mi etapa en Granada, que llegué a la semifinal y luego tuve la suerte de poder disputar la final y de ganarla, la manera en la que se preparó, con la ilusión, con las ganas y con la importancia para el club después de tantos años volver a conseguir un título y fue todo maravilloso. Pues sí, partido de tensión máxima de principio a fin, resultado apretado, muchísima igualdad y recuerdo eso, minutos de mucha tensión, con un marcador corto a favor, que siempre pues condiciona la manera de jugar, ellos apretando, un rival muy exigente y que sí que tengo recuerdos de que fueron minutos buenos, de que el equipo entendió bien el partido y de sobre todo del momento del pitio final, ¿no? Y de esa euforia habiendo conseguido el título. Igualada, la verdad que va a ser un partido creo muy bonito para el espectador, no tanto para los churiordines, ¿no? Que lo vamos a sufrir y para los seguidores del Atlético de Madrid, por supuesto, pero veo a dos equipos fuertes, uno que quizás ha sido los mejores momentos de su temporada ha sido en la Copa del Rey, como es el Atlético de Madrid, la Real que desde la llegada de Matarazzo ha aumentado muchísimo todos sus registros y está jugando a un nivel muy alto y siendo un equipo bastante difícil de batir y ojalá que todo salga bien y que puedan conseguirnos ese título. Pues de ánimo, de apoyo, de toda mi energía positiva, que lo disfruten, sobre todo a la afición que la última no pudieron por el COVID, no pudieron estar ahí, no pudieron disfrutarla, que disfruten todo el proceso, que luego el partido pues
Son 90 minutos y hay muchas partes del juego que no se pueden controlar, pero eso, que la disfruten porque se la merecen y ojalá que pueda terminar de la misma manera que la anterior y que la celebración pues sea con toda la euforia que llevan guardada desde ese año, ¿no? Que no pudieron celebrarlo con el equipo ni nosotros con ellos y que ojalá que salga todo bien, desearle toda la suerte, mandarle todo el ánimo y que seguro que lo van a conseguir. Zenbat gauza bizi zenituen egun horietan? Bai, egizan, egun gutxi bietan gauza asko pasu ziren, justu aurreko egunean lesionan nintzen, jakin da gaina aurreko urtetan ere momentu txarroa pasau nola ez, beste bi lesio larrikin, da niretzat importantia esan ere egun importante hortan gure klubantzat horre hotia, taldia egin zela izan, eta zoritxarrez justu aurreko egunean lesionan nintzen. Azkenean importanti da bintzate, taldiai alik eta animo eixen ematia zen, da azkenean batzutan zela itxikan ezin eman, da bestera batea bai. Azkenean importantiena irabaztea zen, eta horrekin gantzen gehaz. Bai, akordatzen nahi ez, azkenean, orokorrean ni beti zatetez, pertsona laseixen nahiela, eta egizera momentu hortan, azkenean gauza asko zuzen jokuan, titulo bat gure klubantzat, eta zela izan abanean egizan asko zela zaixo duten nahi, kanpoan abanean ez da iziko, igual pentsatzulako, ez gozela bihar beste itxen, eta baina guan nervioso, eta izera azkenengo minutan partidu ere zin ikusitxa, ja pitadia entzundakoan azkenengoa dano egin salto, eta posearra hartu ginen danok ez. Azkenean kriston posea ez, justo beti behitago izan eta atzea eta nondigan atorren, eta klubian urte asko nikoan, momentu askotan klubak ere ez du pasau bere momentu ikonenak, eta ikusitxa askuntza handi horren parte nitzala, azkenean zure klubakin odolako titulo bat altzatziak kriston posea sortzeizu barruan, ez jugadori bakarrik ez, baitza gure afizioei bai, eta ez aizut ez azkenean kluba azken urtean hauetan asko hasi da, eta jala hola iso egitzia, eta zapatuen ere ia beste kopa bat altzatzen. Haupa gaztiak, suerte asko zapaturako, eta jakin gudanok horren mola zeuekin. Que vaya todo muy bien, mucha suerte.
Hemen azaudete gurekin! Partidua zaila daukagu, baina nolako partidua egin behar dugu gaur? Erreala ole! Irabazi arte! Beti gongo gara! Eskerrik asko!
Urdurian zaudete? Eta elkarrekin kale jira luze bat dantzatuko bagenu. Eta bertatik energia guztia Sevillaldera bidaliko bagenu, animatuko alzarete. Donostia animatuko alzarete! Ez dugu entzuten! Hemen azabete gurekin! Norekin gaude? Erreal ale! Irabazi arte! Beti egongo gara! Eskerrik asko!
Donostia! Errealarekin zaudete? Bera, bera denok bera! Ahotsoiek eta bandera horiek ikusi nahi ditugu, guazela! Ez dugu entzuten! Partido hasteko gutxi falta da. Animatu, Errealakin algaude!
Sevilla aldera. Agur, bero bat. Atxesku hoiek! Atxesku hoiek Donostia! Eta bestu gurekin. Lo, loro, lo, lo, loro, lo, loro, lo, loro, loro, lo, loro, lo. Ez da entzuten! Lo, loro, lo, lo, loro, lo, loro, lo, loro, loro, lo, loro, lo. Azkargo, lo, loro, lo, lo, loro, lo, loro, lo, loro, loro, lo, loro, lo. Azkargo, lo, loro, lo, lo, loro, lo, loro, lo, loro, loro, lo, loro, lo. Eskerrik asko Donostia! Gure txikitak. Beste txalo hauek ere bidali nahi ditugu Sevilla aldera. Atxesku hoiek! Hauek bai entzungo direla. Atxesku hoiek Donostia! Prestal gaude!
subjuntibo, joder. Baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Oi, bai, berriz! Nori nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo. Baldintza badakigu. Nori nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Nori nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Bueno, txalo bero bat gure bi artista hauei, Ensaiatu gabe egoteko, neiko txukun. Bueno, nahi duzue, kantu goxo bat gurekin abestu? Venga, hasi. Partidua ja berotzen hasi data. Guazen erreala! Ez dugu entzuten, guazen erreala! Ez dugu entzuten, guazen erreala!
Gero eta gutxio falta da partido hasteko, poliki guk gurea bukatzen hasiko gara. Eta nahiko genuke, edo gure asmoa behintzat, alderdi ederrau, gori ikustea izango litzateke. Bero! Gurekin zaudete! Ez dugu entzuten, gurekin zaudete! Gurekin zaudete! Sevillan ez da entzungo! Guazen Donostia! Satur txindatoren artista.
Ea esku horiek! Ea esku horiek! Laira, la, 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 laira. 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 Bueno, Erreal zale guztioi! Gora Erreala! Ez dakit zergatik, baina momentu hontan kalambreak sentitzen ditugu. Eta gaurkoa eta gero, bihar, astelena izango dugu. Eskerrik asko gurekin hemen egoteagatik, nahi duzuen arte Donostia, eskerrik asko!
Ezinez lehen Sabeleko Ezin dut Gazero Urakaua Denbora luze Astelena biharamun Ezinez lehertzean nago Sabeleko kalambrea ezin dut gehiago Gazendo pasatu Urakaua atzokoa Denbora luze batean gogoratzeko Eskerrik asko! Orantxe, zurekin hemen segituan, Eina Hotel Orrieta, Bueno, Padi. Bueno. Haze lana izan dugu, Gora gozategi, txalo gozategintzat. Txalo bero gozategi! Hazen martxa, honenak zeate, gora gozategi. Gora. Beste bat. Bueno, nik kirol asko indet gaur. Kamisetak nun daude, a ber, erakutsi kamisetak. Altza kamisetak. Esas camisetas, venga, A arriba. A ver, hortxe, vale, hay más, gehiago daude. Bueno. Bueno, EITB fanzaren daude, zuzeneko misioa, baina, Gabriela, bakarri gaude. No, es que te estaba diciendo, me faltan Miren Nogales, Egualde Nogales. ¿Dónde están esos dos? ¿Les habéis visto a Miren Nogales? ¿Dónde están? A ver, oso txikizate. ¿Dónde están? A ver, que nos están Por la mañana café, por la tarde ron, llévame a Sevilla o Ríos Canson. Bueno, Donosti inoiz baino biziago. Miren, Sebastián Gabriela! Ez dakizue ze ondo eotean hemen. Ni dauzket oioi purdi bat, ze emozio, ze polita ikustean, alderdi eder, kontxa, txuri urdinez jantzita. Neska mutilak, akaso ez otegea izango zutani urrengo urteko pregoneruak. Akaso! Gure ametsa bete deu. Gauza bat ingo deu. Bai. Oaintxe bertan, Realari selfie bat bidaliko diogu, bale? Venga, va. Importante, Googleara jungo gea. Vale. Eta nahi dauna da, zuek denok, eskua gora, bale? Zuek junen saiatzen. Nos vamos a sacar un selfie para mandarlo a Sevilla. Mezu garrantzitsuan, seguridade mezu bat. Vale,
Segurtasun mezu txiki bat. Segurtasun mezua daukagu denontzat. Hernani eta Bulebar arteko kruze hau itxita dago, beraz, alde zarrea joan nahi bazute, Garibai kaletik joan zaitezkete, ¿vale? Hori da. Si queréis ir a la parte vieja, tenéis que ir por la calle Garibai. If you want to go to the parte zarra, alde zarrea, go to Garibai. Oso ondo, eskerrik asko, eta bitartean, gauza bat, hemendik izugarri ikusten da Donosti. Hau, jendetza! Pasaba, eta segituan denean, Gauduan esango Sevillan daudenak nadak enbidiar, Oso guztua hemen Donostin, Sevillara hemengo indar guztia bidaliko dugulako, eta kopa etxeak harriko dugulako. Sevilla entzun, Reala txapeldun! Sevilla entzun, Reala txapeldun! Sevilla entzun, Reala txapeldun! Sevilla entzun! Segundu bat, azkeneko gauza bat, oain, hemendik ikusten zaituguelak denok, bideo bat grabatuko deu, oain bai, olatu izugarria egin behar dugu, sare sozialak, Sevilla eta gure taldearentzako. Olatu bat. Hasi handik. Handik hasita. Eskua gora. Eskua gora. Una ola gigante, vamos! Itxain, ba! Iru, bi, bat! Buelta! Iru, bi, bat! Irabazi arte beti egongo gara zurekin. Lo. Voy. A ver. Oso ondo, eta energia guzti honekin, mesedez, eman diogun, ongi etorria, Eñaut Elorrieta! Aupa Eñaut! Ondo pasa! Irabazi arte. Honera zeate. Erreala, ale! Realak beti erakutsi du elkartasuna Palestinarekin eta gaur hori kantu batekin gauzatuko dugu. Gonbidatu nahi ditut gaur eszenatokira Palestinatik, Gazatik, Sol Band!
Javier Gardoki, Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Catalina Arrieta, Gernikan. خضاب بدمه تبكي حروف اسمه من قال ما تبكي الروح اللي البطن شالوا واللي القلب ضمه في غزة Maria Santa, Bilba Buriona, Beizati bat, Candida Miaz, Gernikan. ابكي طلوع الفجر ابكي غروب النوم ابكي لآخر يوم ابكي لآخر يوم في غزة Agapita Iturralde, Zuloaga eta Maria Iturralde, Zuloaga, Gernikan. ابكي ليل النهار يما عمود الدار عمر اللي قلبه مي زي اللي قلبه نار في غزة Juana Beotegi, Bilbao Jacinta Gandiaga, eta ehunka ume identifika ezinak Gernikan. محروق فحم أسود من ريحته لو تسمع نبض القلب بركان وعيونه ما تدمع مكلبة شبه حزان في غزة في غزة في غزة Palestinatik, Gazatik, Solban. Palestina askatu! Elkarrekin abesteko bat, orain.
zara, nigandik urruntzen zara, nigandik urruntzen zara. Eskerrik asko. Galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain eskerrik asko, hau pasuek, mila esker, hurrengo arte.
Guazen erreala. Guazen El día en que empezó todo. Para algunos fue un gol. Para otros una tarde en Anoeta. O una camiseta que te quedaba grande. Y sin darte cuenta, empiezas a creer en ello. A celebrarlo. A sufrirlo. A compartirlo. Porque hay cosas que aparecen en tu vida y ya no se van. Ser Txuri-Urdin es una de ellas. La Real Sociedad estará en la final de la Cartuja. Y a veces, todos esos recuerdos te traen hasta momentos como este. ¿Y tú? ¿Dónde estabas cuando empezó todo? Jugando descalzos en la playa, alimentamos un sueño. En Gijón, bajo la lluvia, alimentamos la leyenda realista y en Zaragoza crecimos hasta tocar el cielo. En Sevilla alimentamos el orgullo de ser realistas y ahora alimentamos el sueño de volver a ganar. BM, el supermercado de la Real. Coja aire. Repita. Bat. Bat. Bi. Bi. Hiru. Hiru. Lau. Bost, sei, zazpi. Real. IMQ. Hoy y siempre, los primeros a tu lado. Guazen Reala. Beti, beti maite, maite, maitea, Donostia, Donostia da. Aurrera Reala, aurrera Gipuzkoa, aurrera Txuri-Urdinak. Aurrera Reala, aurrera Gipuzkoa, aurrera Txuri-Urdinak. Denok dugu une bat. Leku bat. Oroitzapen bat. Dena hasi zen eguna. Batzuentzat gol bat izan zen. Beste batzuentzat arratsalde bat Anoetan. Edo handiegia gelditzen zitzaizun kamiseta bat. Eta konturatu gabe, horrekin batera hazten zoaz. Ospatzen, sufritzen, partekatzen. Badira zure bizitzan agertzen diren gauzak, eta inoiz joaten ez direnak. Txuri-Urdin izatea hoietako bat da. Eta batzuetan, oroitzapen hoiek guztiek honelako uneetara ekartzen zaituzte. Eta zu, non zeunden dena hasi zenean. Pilotaren aparraldiak ez du etenik. Binakako finalaren arrakastaren ondotik. Gure kirolarekiko pasioa inoiz baino biziago dago. Jokoan orain txapelik desiratuena, buruz burukoa. Asteburuero zuzenean ETV baten. Euskara Madriletik mundura.
ETS bihotzen konkista ez da izenburu hutsa. Intentzioz beteriko asmoa adierazpena baizik. Milaka ahots euskaraz, bihotzak konkistatzeko prest Madrilen. Bizi ezazu ETS-ren kontzertua, hurrengo larunbatean zuzenean, ETB baten eta ETB honen. Ume eta gaztetxoentzako euskarazko edukirik onenen bila zabiltza? Hona hemen Makusi, haurrentzat sortutako euskarazko unibertso digitala. Gehien atsegin dituzun istorioak eta pertsonaiak, eduki esklusiboak eta mundu mailako telesailik onenak euskaraz. Eta dena ingurune digital seguru batean, non nahi eta noiz nahi ikusteko. Plataforma bat baino askoz gehiago. Egin zaitez Makusiko kide eta bizi esperientzia osoa. Pantailetatik harago doan aurrentzako euskal unibertsoa. Oraindik ez bazaude, zeren zain zaude? We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. Ay, oai, bai, nola zabete! Bena! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Bueno, ze polita Donostiola ikustea, txuri urdin, pare bat gauzatxo, erretransmisioai paso eman aurretik, lehenik eta behin, Padik eta nik bi baloi dauzkau hemen, ez dira redondolako bi baloi, Padik ze baloi dira. Partiduaren erdien ingo dugu, proiektuko ditugu. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Bueno, y también antes de despedirnos, como donostiarra, esto es la afición de la Real. Sois los mejores. Gora Reala, irabazi arte. Txuri urdin maitea. Txuri urdin maitea. Beti, beti maite, maite, maitea. Donostia, donostiarra. Txuri urdin Beti, beti. Bueno, eskerrik asko denoi horregoteagatik eta gau, irabaziko dugu kopa etxera eramango dugu. Eta beste gauzatxo Vale, bat, mesedez. importante mesedez eskazegute bengalaik ez botatzeko eta txintxo portatzeko ze bestela segurtasun arazoak egon daitezke. Ados, gero ongo da ospatzeko momentua eta garaia. Bera, zuen ondo pasa eta txintxo portatzeko. Eta deskantxuan baloi hauek oparituko txau. Sinatutako Realeko bi jokalari.
Sal de tu balcón. Por la mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. De Arecibo hasta Ponce, de Fajardo a Rincón, es la voz de todo un barrio, desde Almirante a Frontón. Por la mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Que lo bailen en Lloren, que lo bailen en Canales. Hoy voy para la carretera con tu amiga normal. Por la mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Hoy yo no quiero dormir, lo que quiero yo es amanecerme y beberme un galo. Venga, bufanda horiek gora! Bufanda gora! Bueno, bueno, bueno.
garrasi bat, Donosti garrasi bat! A ver, fuerte, Bueno, nik gauzatxo bat, oso ondo pasatzen naizate, bai zuek eta bai gu. Dudarik ez dago, dena oso ondo dijoa, baino, hau, gaur gertadadin, gu bakarrik ez, hemen lanean gaude, milaka pertsona esango nukenik. Txalo bero bat! Mesedez denoi! Mila esker, ikuste ez dian jendeari, Sevillan dagoen jendeari, hemen dagoen jendeari, ETB-ri eta Realari. Mila esker, txalo bat denantzat! Txalo bero bat! Txalo! Mira cuadrilla hoy, Ai, nik hor nate hone. Ja, hor oso ondo egia pasatzen. Jarri musikita. You touch, really get so crazy right now. Tell me, hoping you save me right now. You kiss, tell me, hoping you save me right now. Looking so crazy, your love. Got me looking so crazy, your love. Got no money, he's got his troubles. My lover's got no power. Irabazi arte! JK! Irabazi arte! JK!
Mendian, larrartian, aurkitzen da loretxo bat. Aurrian, loretxoari begira. Bueno, menutziko zaituztegu. Ja? Ja, ez? Listo? Hortxe. Zuzena, txalo eta Sevillare! Oio egin! Venga! Gozatu! Hiru lau, bost sei zazpi! Real! Bat, bi, hiru lau, bost sei zazpi! Real! Bat, bi, hiru lau, bost sei zazpi! Real! Beira! JK! Gabazi arte! JK! Irazi arte! Bueno, gauzatxo bat ondo pasa! Irabazi arte! Guazen erreala! Guazen txapeldun! Egunean berotu duenik, espero ezagun iruipena besterik ez izatea. No se oye Donosti! Guazen erreala! Guazen txapeldun! Amaikako Remiro Marrero egongo da barkatu. Erreala!
Euskarri lanetan, hiruko lerroa osatu. Irabazi arte! Eta horren etxea eta nola ez. Oiar Zabal kapitaina. Irabazi arte! Eta Atletico Madrilen berriz hementxe dituzue. Beti Zuri-gorriak. Bi jokalari realean eritutakoak, beste hirugarren izango da atetean. Koke eta Llorente Euskarri lanetan, Juliano Simeone eta Lukman. Bi egaletan, eta Griezmann eta Julian Álvarez. Aste harrago hau, belaxera, eta esan nahi dudana da, eskerrik asko hurbildu zeaten guztioi, hau izugarria da, hor ikusten duzu, eskerrik asko! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Real Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Bega, tengo duna da, alde betetik bestea, ezta? Bale, hau jaztear dago urduritasuna nabari da, eta horregatik, azkenengo olatua egingo dugu! Bega, olatu bat! Azkenengo olatua, hemendik! Bega! Eskuak, prest! Eskuak, prest! Hiru, bi, bat, gora! Txuri urdinak atuago! Aupa zuek! Aitor Zabaleta! Aitor Bueno, eta honekin, ETV bateko retransmisioak inutziko jaituztegu, gozatu! Gozatu! Eskerrik asko, Donosti! Eskerrik asko, Donosti! Eskerrik asko, Erreala! Erreala, ale! Irabazi arte! Beti egongo gara zurekin! Beti egongo gara zurekin! Hey, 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 hey! Puta locura, Me voy. Guacha, izquierdi patzetan nahi. Te lo guardo, Maitea. Bueno. ¡Ey! Berriz! JK! Azkenengo irabazi arte! JK! irabazi
irabazi arte! JK irabazi arte! JK irabazi arte! Nik usteet, Gabriela, Alex eta Iban, nik usteet orain dela momentua berriz ere izateko. Gano batea, azkenengo indarrak. A ver. Erreal Ale! Erreal Ale! Erreal Ale! Erreal Ale! Irabazi arte! Irabazi arte! Irabazi arte! Irabazi arte! Gano batea, beti egongo gara zuekin! No puedo hablar más. Bat, bi, hiru, lau, Bosei zazpi, Real! Bat, bi, hiru, lau! Bosei zazpi! Bat, bi, hiru, lau! Bosei zazpi! Real! Bueno, eta... Txartxaitu! Epaile ona dela, nahiala iruditu zait. Gainera guztien duela jokatzen, ez dela gauza simpleagatikan partioak ez du gelditzen, ikusten dut aldontzatikan, eta jokalari hitz egiteko orduan ere gauzak ondo eramaten dituela. Denok izate ditu egun hobeak eta egun txarragoak, gero baita ere, zelaikoak ere, bere aldetikan puntutxo bat ipini behar dute, gauzak ondo juteko, eta bar, ez guztu hori da. Aitzeki babiztela biltzea beti harritua egaizki goten dela, iruditzen zait ez dela berezkoa, ez? Txaletatzar eta Sergio Gomez atzealdean, Urrientes, Soler, Guedes, Susic eta Barrenetxea eta Oiartzabal izango da gizonik aurreratuena. Partidu berezia baita ere Griezmann-entzat, hau espalbereko enborra da, hau zubietan ezitakoa, azitakoa. Ondo ezagutzen dut. Bai. Hau bere mailako jokalari gorena izan zen, zubietan pasatu edan jokalari honetakoa da. Eta garbi erakusten du, ez, berak egin duena. Jendeari zitzaion gustatu Atletico Madrilera jotera, Barcelona juntzen, eta gero Atletico Madrilera juntzen, da hori zitzaion gustatu, baina horrek ez dio kentzen, sekulako maila erakutsi duela beti, ez? Bai, eta futbola zorden, Oker Espanago, demoraldi aurre horretara etzen joateko, Oker Espanago bere taldekidean lesionatu egintzen, joan zen, eta ez bakarrik demoraldi aurreko honena izan zen, ezik eta lehen talderako txartela lortu zuen. Bai, lortu zuen, eta aprobetxatu zuela, maila zegoen, sekulako maila tekniko bat ez ere, sekulako da, berea. Inolako zalantzari gabe, gainera iragarri du Orlandora doala, denboraldi amaieran, beraz Atletico Madrilekin tituloa irabazteko azken aukeretako badu, espero ezagun, honi dagokionez behintzat, eskutsi joatea, Gedesen erdirak eta hortxe errematea, Susic eta gola! Gola, Jaun Andreok, 16. segunduan, Barrenetxeak sartu du Realaren lehen gola, hasi bezain azkar, hasi eta barrura! Banan, hobeto ez dago azterik! Ederra, oso ondo hasi da, lehenengo jokaldian gola itezuenean, horrek sekulako oskoa ematen dio, ez? Eta hori da, lehen zaletuek komentatu gomuna da, partidua irabazten dutela, eta hemen ere partidua irabazten hasi dira, eta ondo, a ber nola joten dan gero. Zoragarria hau ez dio Realariño kenduko, ez du horrondo kalkulatu Molinak, erdirak eta oso ona izan da, eta errematea zer esanik, ez da hori, Barrenetxearen abilezirik handiena, baina tira, baitu, barrura. Eta Guedes, berdin da, erremata erdirak eta zoragarria atera du, ezkerrez, baloia ezin beto jarri dio Barrenetxeari, eta hortxe partiduko lehen gola 16 segundu besterik ez ditu behar izan Realak, bat eta hutsa aurretik jartzeko.
denbora asko geratzen da, baina asko zere hobeto irabazten hastea, galtzen hastea baino. Bai, hori, beti pasatzen da hori. Iruditzen zait plana ez dela aldatuko, ez egon plana jarraituko gola, ez da lehenengo jokaldian gola hindu, eta iruditzen zait horrek aldaketa gutxi garriko gola. Ikusi behar, Atletico Madrid ez erabak gertzen da, uste presari gabe jokatuko zuela, Simeoneren taldea gutxekoarekin. Normalean ez du aldatuko bere plana ere, ez? Hasi besterik ez da. Hasi bakarrik egin da, egia da gaizki hasi dirala, hori garbi irakutsi du Barreala sartu gol horretan, baina plana berdina izango da. Ondo Reala goien presionatuz, Oiartzabal, baloia erdira, Susic, Barrene, eskuin egalean baloia eskatuz, ondo ari da Reala, garrantzitsua litzateke gaur baloiarekin esmatzea. Posesio hortan, Atletico Madridi korrika egin araztea eta ez ematea kontraesuan jokatzeko aukera. Bai, hori oso garrantzitsua dago. Nik uste dut baloia hobeto da, barri hori ematea, horre arazo bali maude baloia horre ateratzeko, eta bera jo dezala luze, ez? Ikusi du luze jo eta gola ikusi dugu, bintzatzen hortikan jo behar gola, ez? Eta ikusten hori Atletico Madridek garbi daki, gola bali bada partidua, benetan arazo onge izango ditugu. Hortxe baloia Musok luze atera du, Zaleta Txarrek luze eta Real Zaleak txoratzen Armailetan gol horrekin. Estanda egin du gure eskuinaldean dagoen Armailak, estanda txuri urdina egon da hor, 16 segundu besterik ez, berriro diot, 15 agian behar izan ditu Realak, gola sartzeko baloia sakonean Lukmanentzat bere aurrean Aranburu, hor arazo gehiago ditu Lukmanek, nase honetan Lurrera, eta falta dirazi du epailea. Keinu marraro samarra egin du aldero Josesek, baina... Ez horre, Aranburuk laguntza behar du, ez? Kasu honetan, aurrean daukan jokalari hori, nik uste dut jokalari trebea dela, gaina leko balin baukazu lehen esan bezala, nik uste dut oso abiadura asko daukala, askarra da, eta hor laguntzak behar ditu, bai zentrala eta bai zelai herriko jokalarien laguntza. Baloia kontrolatuta zeukan ba, Pena izan da, Ipurdian eman dio, eta azkenean sorte piki bat izan du Atletico Madridek. Zuk zenion Juanan, kontu jokalde hauetan. Bai, baloi geldian, beraiek minazko egiten dute, eta... Ea, eurakonak dira, Realari kosta egiten zaio jokalde hauek defendatzea, ea, gaur egun politia izaten duen, atera dute itxitxian, ondo Marrero, ukabilez baloia urrundu du. Loiolakoak, baloia atzetik atera nahi du Lenormandek, ondo presioan talde txuri urdina ondo, ateratzeko pres, baloia Oiartzabalentzat, ez du presarik. Susicek, baloia Turrientesentzat atzeratu, eta Realak jokaldia landu egin nahi du. Ez du presaka jokatu nahi, momentuz markagailu alde dauka, eta horixe da, biderik zuzenena. Baloia ez galdu, baloia jokatu, partidua lasaitu, oztu, eta alde menean, Atletico Madridi aukera gehiegi ez eman. Jakina, talde honek arriskoa sortuko du, hori guztiok dakigu, baina hor egin dezake min, berriro ere bizkarra hartu dio Aranbururi Lukmanek, eta hor laguntzatxo bat behar zuen, baina kasu honetan ederki aurre egin dio Venezuelako atzelariak, Oiartzabal, Barrene oso ondo egalean, pasea ona zen, asmoa bintzat ona zen pasea ez, ikusi du, Barreneko espazioa zuela, eta baloia pikin bat egalera gogota izan badu, aukera ederra sortzeko zorian egon da talde txuri urdina, Lukman, zuk esan duzuna, Barrenek lagundu behar dio, Barrenek jun behar da laguntzera, zari Atletico Madrid behin da berriz hortik jokatzen ari da, behin da berriz. Koke. Molinak motzean jokatu du Alvarezekin, falta, Alberola Rojasek Turrientesi adirazi diona, eta areatik urrun xamar dago oraindik, baina beste aukera bat izan dezake Diego Pablo Simeoneren taldea, eta entzuten dituzuen horiek Realaren zale nahi dira Atletico Madrideko jarraitzaileak isilik eta momentuz burumakur. Espero dezagun horrelaxe amaitzea partidua. Julián Álvarez baloi eske, Griezmannek atera du, kontrola Barrenek bularrarekin, eta azkenean Aranburu izan da urrundu duena Barreneren presioa. Ondo kasu horretan Barrene, baina Musori atzeratu diote baloi hori. Koke eitxida baloi hori bilatzera, honek hori ondo egiten du, eta berriro ere jokaldi berbera. Koke jeitsi, baloi luzea Lukmanentzat, eta
Honen aurrean Aramburu oso ondo gainditu du Lukmanek, ies egin dio baloi horrek, atera eginda. Atera eginda, ateko sakea, bai, niri bintzat garri iruditu zait. Baloia joan zaiola, baina nik uste Mataratzok hor mugimenture bat egin behar duela. Ez da erreza, ez, movimentu bat egitea, ez. Baina bai garbi euki behar luke taldeak, inguru horretatik jokatzen duena, orain azten baloi guztiak horrea jundira, eta hor Aramburu laguntza behar du, ez. O barreren laguntza behar du, o zelai erdiko batena, o atzelari baten behar du, ez, eta derri horrez behar du. Esan guratxoa da, 6 minutu dara matzagu, Atletico Madrid egidu eraso egin ditu, eta hirurak berberak izan dira. Berdin. Gabon Jon eta Gabon Juanan, ez bakarrik gogoratzeko eta ikusle guzti ere bai, ez da, zein erredera den futbola zaleak daudenean, zer desberdina den partidu hau, ez da, orain dela 5 urteko arekin konparatuta. Oso pozik hemen, 30.000 Real zaleak, gustora orain goz. Bai, Asier, barkatuko diazu, baina golaren emozioarekin aztu ere egin dutortzen dela, barkatuko diazu benetan, Asiera ez sinisteko izan da, inor nik uste ez guenuela espero hain azkar Realak sartzea, eta argi dagoena hor betik ikeragarri modu berezian bizi izango zenutela, ez da, Mataratzo bera ere erdi saltoka ikusi dugu, eta benetan Realzaleak pozik txoratzen, Asier. Bai, lehenengo minututik ikustea bizkarrez, ez da, gol bat ospatzen hori gauza ederra da. Eta Mataratzok normalean bere jarrera ondo kontrolatzen du. Erne, baloia Marrero korrun dugu, eta Mataratzo bere jokalari lasaitasuna eskatuz. Ez dago presarik, azkar atera dute zurigorriek, koltsoneroek. Berriro nola ez, baloia Lukmanentzat, behin da berriz. Kasu honetan kontrol txarra egin du, eta alboko sakea Realaren alde. Baina, ez dakit garbixamar ikusten ari da, Atletico Madriden asmoa zein den. Baina itxura batean Mataratzok aurre ikusita zeukan, ze behin eta berriro txalo egiten die, beraz, itxura ematen du behintzat, berak buruan zeukan hori gertatzen ari dela. Lehenengo minutuan gola sartzea beharroa da ez. Nahiko arriskutsu iruditzen niri, Lukmani horren beste aukera ematea buruz-burukoak jokatzeko. Behintzat ez dut esango bi baten gainean jartza, baina laguntzak egitea bai. Behintzat zu bigarren jokalari bat etortzen da, aurrelariari ez dio aukera ematen bi aldetara irtetzeko. Batere irten behar da bai ala bai, zati laguntza dago bestean. Ez dakit hori pikin bat begiratu beharko ez ote lukeen Reala. Dena den, entrenatzailea Mataratzo da, taldea onaino Mataratzo bekarri du, eta aitzekiak gutxi jarri dakioke estatu batuarrari, eta gainera bere taldea irabazten ari da, ez dezagun aztu 10. minutura iristear gaude, Reala utxeta bat irabazten ari da, eta hartukako finala hundian, ondo presioan Reala talde txuri urdina, Soler, bizkarrarekin ikutu du, Griezmann, haze jokalari puska den. Teknikoki, tempoetan, ez da urdu bilartzen, teknikoki jokalari zoragarria da, taldekideak hobeak egiten ditu. Llorente, Lukman, orain bai, Barrene laguntzera doa, ezkerretik Rugerik sartu nahi du, Lukmanek erdira egin du, baloia kendu egin diote, azkar atera behar da, Aramburu, Barrene baloi esker, luze txo, ez du kontrolatzerik izan, baina momentuz, ez du Reala estuegi ikusten defentsa lanean. Ez, nik uste ondo moldatzen ari dela, gazak ondo egiten, ondo itxita, zelai erdiko jokalariak asko laguntzen nahi dira atzean, nahi uste hori da gauzari garrantzitsuena, ez? Da gero baita ere, oso garrantzitsua da, baloia daukanean, zalantza sortzen izko Atletico Madridi, ez? Baloi bila etortzen dira, baina baloi hartzen duenean Realak, hor goiko jokalari horiekin, mina indezake eta hori erakutsi dio goleko jokaldi horretan. Gauza gutxi eginda, gola egiten dela. Giuliano Simeone, hone Griezmannek erdira, Koke, ez dauka presarik Simeoneren taldeak, hauek ere jokaldia landu egin nahi dute. Bera bat urduri Asier, Atletico Madrideko entrenatzailea. Bueno, normalian holaxe egoten, baina hori hor dauka egonezina. Bai, eta gero nik azpimarratuko nuke Marrero orain arte egin duena, ez da? Marrero ikutu dituen lehenengo baloiak
seguru ikutu ditu, eta hori normalean jokatzen ez duen atezain batentzat garrantzitsua da, eta taldearentzat ere bai, noski. Zalantza izpirik gabe, protagonista izan dugu kopa honetan, ahaztezina, Osasunaren aurka egin zuen kanporak eta neurri handi batean taldea hemen egotearen arrazoietako bat, berak egindako lana izan zen Erne Atletico Madrid erasoan oso ondo egin dute hor. Griezmannek eta Julian Alvarezek jokaldia, baina azkenean baloia Marreroren eskuetara joan da. Hor, jokaldi honetan ikusi duguna, Euskal Reala atzean ondo pineta dagoenean, Atletico Madrid asko gustatzen zaio hor egitea. Atletico Madrid gustatzen zaiona da, beste aurkaria bere gana, bere zelai erdi horretara etortzea, ez? Eta gero hortikan, daukaten abiadura horiekin, aprobetxatzea, ez, zulo horiek. Baina hor, atzean ondo balima zaude, benetan, asko gustatzen zaio Atletico Madrid gola aukera bat sortzen. Horregatik nioen pixka bat Barsaren aurkako bi kanporaketak ikusi ezkero argi geratu dela, bai, sailkatu da, baina ez da nagusi izan, batean zein bestean Barsa nagusi izan da, jokoan behintzat. Eta Atletico Madrid hori aprobetxatu du Barsak erasore jokatzen duela. Eta bizkarrean espazio asko utzi dizkiola. Eta hori egia esan zino eta aprobetxatu zuen batipat Calderonen jokatu zen Norrea Okan kopan. Realekoak isildu gabe animatuz, baloia sakonean ondo, horre ederki mugimendu eginez Soler, baloia luze. Anoeta ematen du honek. Bai. Horre momentuz bat eta erdi tauts Reala irabazten. Sergio Gómez, Guedes, Oyarzabal, baloia Guedesentzat, Erne aukera izan dezake talde txuri-urdinak, abiadura puntua falta zaio Guedesi. Herri aukera izan dezake, oso ondo Lenormand mugimenduan asmoa ikeragarri ona zen, baina Lenormandek ederki irakurri du Guedesen asmoa. Julian Alvarez, kontu honekin, honi ere kalitaterik etzaio falta, ez errestela gertatu biotaiak, bai, azkenean Realaren aldeko falta, Alberola Rojasek agindu duena. Eta Jon Martin, hemen etzi urte besterik ez, eta hor Julian Alvarezen kontra eta nagusi. Haundia, mutila, gaztea, baina oso lehiakora, oso ona. Dudari gabe, mutil honek izan duen garapena, benetan zoragarri izan da, azken hilabetetan, zoragarria. Ondik hasi bakarrik egin da, esperientzia bitxea eta hartzen duenean. Bai, eskarmentu pixka batekin jokalari handia izango da, egun bada. Jokalari bikaina da, baina oraindik progresio handia eduki dezake ondorengo urteetan. Oyarzabal, hau ere garrantzitsua horrelako egoeratan. Eman baloia gora, eta Mikelek zerbait egin dugu. Falta Griezmannek egin duena, txartel eske zaleak, txaletatzar lurrean etzan da, eta bai, garbia. Eta agian txartel ateratzeko moduko ere, bai. Baloia pasatzen zaio. Agian ez du azkarri atera nahi izan, 14. minutuan gaude. Baina, bueno, orain garbi geratu dena da, langan non dagoen. Hor balima dauka ondo. Bai. Baina beti hola, Hori da. Erne, baloia berreskuratu du talde txuri-urdinak, sakonean Mikel Oyarzabal, Lenormand. Beste behin oso ondo mugimenduan, ederki babestu du bere area, eta baloia kendu egin dio Realeko kapitainari, Eibartarrari. Llorente, hau ere, sasoi puntu ezin behan dabil azken hilabetetan. Ez dakit, ze gasolinako da zera.
teknikoari. Ez du iruko eta berabidea. Hola, zortzeko hobeto goratzena, zinean eta gaino eskertu dira Uriatzara gaude izue, gaudea, errira, zuzuzetxak, barrene dago. Eskubinean, atzera dugu kurietesetak, Bienesi. Zortzi horre, bertu dut zailo, area indua barrene, aketu gabideko bien eta guztia. Area agertu, Luis Mara lekale dut horre dena. Anezu goia posio gure atleti, horre, egiten du. Zinean
Madrilen. Bizi ezazu ETSren kontzertua. Hurrengo larun batean zuzenean, ETV baten eta ETV honen. Seinalizatutak daude Portu aldera udalaren eskuinetik, Bulebar aldera, Peña Florida kalera, Handia kalera, Hernani kaletik Askatasun hiribidera, Cervantesen plazara, eta gero gune gorriak dira osasun postuak, Bulebarrean, Peña Florida kalean, Hernani kalean, Miramar kalean, eta arrosa hori galdutako aurrak jasotzeko gunea, ez dakigu zenbait aurra dauzkagun oraindik, baina Bulebarren aldean badaukazute beste bat udalaren alde batera. Eta komunak urdin argian. Hau esana, gora Reala eta dantzara! A ver. Orain bai. Dauzkagu, Bai, baloiak. Bi baloi Realeko jokalariak sinatuta. Ez dugu ezer ikusten, Zenek nahi du pelota? Baloio, ez dut ikusten baloi. Venga,
lo, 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 lo. Gehiago, lo, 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 lo. Sevilla entzun! Erreala txapeldu! Una café por la tarde, ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Por la mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. De Arecibo hasta Ponce, de Fajardo a Rincón, en la voz de todo un barrio, desde Almirante a Frontón. Por la mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Que lo bailen en Lloren, que lo bailen en Canales. Hoy voy pa' la carretera con tu amiga normal. Café por la tarde, ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Hoy yo no quiero dormir, lo que quiero. Talde osoa zoriondu behar deula, baina bareziki, Bi pertsonentzat. zeni. Alde batetik, Barre! Hau koreografiarekin, Irabazi arte!
goazen denok Aitor Zabaletari kantua eskaintzea, bale? Venga, 1, 2, eta 3. Aitor, Aitor. Aitor, Aitor. Aitor, Aitor. Aitor, Aitor. Aitor, entzun, kopa hau zuretzat dijoala. Zuretzako! Kopa hau zuretzat! Aitor, entzun, Reala txapelun! JK, irabazi arte! JK, irabazi arte! Guazen Erreala! Guazen! Venga, azken 45 minutuak! Animo! 7 years later, in 1999, it's still kicking. Talde animatu nahian, baina Historia
Espainientzat. Derrigortuta orain Atletico Madrid presio aurreratzera, Juliano, ondo irten da Reala, Gedesen motzean jokatu du, Sergio, baloia ez du galdu behar talde txuri-urdinak, Erki, girotu da hor, Soler, zen matxada puntu ematen dien taldeari. Dotore. Matxada puntu ikeragarria dauka. Bai, horren lago jokalari bat, gure taldean izatea garrantzitsua da. Eskotan futbolean hori izaten da zailena, matxada izatea. Gauzak, lasaitasunez egita, tekniko kiona zarenean. Bai, hori garrantzitsua da. Lasai honen da tekniko kiona zarenean, ez? Balea ondo erabiltzen duzunean, arriskurik ez duzunean hartzen, irutzeit ez dezula zirkulako jokaldia egin behar, baizik eta taldeak ondo jokatu behar duela, eta eskat hori da. Hori bere Aramburu, Lukmani aurre hartzen ahalegin du da. Mataratza zerre, balea bestaldera zela. Albo mozak apuratu bali badu, bai. Bigarren zati honetan, ez dakit ba, Alberola Rojas nola ziren, zalantza txikienean, zuri horrin aldeko erabaki hartzen ari da. Ez dira erabaki garrantzitsuak, baina batzutan talde bat urduri jartzeko nahiko izaten dira eta besteari euskoa emateko. Eta guri jomen etzegun abentzat, Atletico Madridek eusko hartzea da. Molina, Llorente, oso gutxi azaldu da gaurko partiduan, Molina, harrigarria da. Zaila agertu. Harrigarria da, azken hilabeteetan, azken asteetan, jardunaldietan, goi mailan dabil. Ematen du zerbait berezi hartzen duela ez dakit nola esan. Ez sinisteko da, fizikoki erakusten duen boterea. Ruggeri, Lukmani falta egin behar Aramburu, txarten atera zezakeen, garbi. Simeone berriro, bere lekutik kanpora, noski. Txartela Simeoneri atagartzen. Eske, pixka bala zeitzeko, eta... Arriskutsu izan daiteke, Koke baloiaren inguruan, berak ez baterako noski. Zelai barruan, Simeone. Baina, epaileak ez esaten ez dio bilarte, gero askotan ikusten dugu, entrenatzaile batek keinua egin duelako besoarekin, txartela ateratzen dutela. Ez dakit. Baloiar dira, kanpora ze aukera. Izan duen Atletico Madridek arrisku ikeragarria, zeraman baloi horrek. Txaletan zegoen baloia urruntzeko moduan edo utzien du pasatzen, Hori da, Jon Martinek eskarmentu handiko keinu egin du hor, Bai, egia esan, arrisku handia zeraman jokaldi horrek. Ez dira fine ibili Zuriurdinen atzealdeko gizonak, baina kontu baloia kanpora joan da, 52. minutuan daude, bat eta bi aurretik Mataratzoren taldea. Ondo haze kontrola egin duen Mikel Oyarzabalek, aukera izan dezake talde txuriurdinak, erditik, baloia Gedes eman dio indar gehiagirekin. Nik uste Susic bilatzen zuela Oyarzabalek, tartean Gedes azaldu da eta baloi horrek indar gehiagi zeraman Portugaldarraretzen. Ruggeri. Ondo, Jon Martin, Barrene... Berriro goiko presioan ondo, Baina, hor ez du galdu behar baloia. Hor dauka arrisko Atletico Madridek. Llorente... Baloia beste galera, ondo Julián Álvarez, bakar zegoen, ederki aurkitu du zirrizko hor. Jokalari argentinarrak, Lukmanen jokaldia, dena egin nahi zuen, baina gehiagitxo. Alegin poto izan da hori. Atletico Madridek azten ari da Simeoneren taldea. Realak ez dio partiduari aurpegi galdu behar, lasai egon behar da. Bai, arriskuri hartu berrek ez dauka. Piskat, oen dagoen lekuan hor kokatzea bali bada, Atletico Madrid asko gustatzen zaio hori buskatzea, ez? Atletico Madrid nahi duna, pixka bat aurrerago, pixka bat atzelarien bizkar horretan metro gehiago behar ditu, bere egin duguten nabidur hori aprobetxatzeko, baina horra, realak horre defensako lan non nahi badu, barroko joko hori moldatze bali bada,
Kostatuko zaio. Asko. Llorente oso ondo area barruan erdiraketa kornerra. Berriro ere kornerra Atletico Madriden alde. Oin azteko baloi geldiko jokaldiak ondo Realak oso ondo egiten ari da. Oso garrantzitsua da. Atera du Griezmannek itxitsian, ondo urrundu du Susicek, berriro ere Griezmannek jasoko du irten aurretik, baloi ardira. Azken minutu hauetan minutu gehientsuenak Realaren zelaian botatzen ari dira, oso duten hor Marrero, lasai dago. Lehen esan dizugu Oiolakoa dela, lehenkoan esan zuena, badu final honarekin antza puntu bat, final horrekoetan Atletik kanporatu. Finala Atletico Madriden aurka eta talde hau Azpeitia eta Oiolakoa. Bada zerbait. Bada zerbait. Baloia Lenormandentzat. Uso. Julian Álvarez, Gutman. Gainondo mugitzen ari da Simeoneren talde baloia. Nagusira azken minutuetan. Sartzen ari da Nordea okan, Muso. Reala goian presionatu nahi du, Guedes ez da iritsi. Sergio Julian Álvarez, Juliano baino motelago ibili da, Julian Álvarez. Borrokan Txaletazar, eta Erki urrundu du Aramburu. Topizkanpo dugu, Txaletazar. Baina, bueno, presiona ondo junda, Aramuruke ondo moztu du, hori garrantzitsua da. Ikusten nahi gana da, poliki Atletico Madrid nagusituko dela partiduan zehar, ez? Baina, bueno, normala da, final bat galtzen ari da. Bai, akas badago hundi bat espaldi zuetean, Atletico Madrid gustatuko zaio, ez? Partida berdintzea, zergatik horre bloke bajo horretan ondo lan hona egiten ari da Reala eta Atletico Madrid aukera gutxi sortzen du. Llorente Griezmannentzat, Griezmannen erdiraketa, Marrero berriro ere. Merezi du mutil honek. Gau borobri da bizitzea, merezi du, zalantza izpiri gabe. Real zaleak Marrero kantuan. Bai. Lehen esan dut, lehen neurri handi batean, hemen egotearen arrazoietako bat, Osasunaren aurka egin zuen partidua da. Penalti jaurtiketa haietan, goin mailan aritu zen. Bere lana ezin hobeto bete zuen, eta hori ez da erreza, normalean jokatzen ez duen jokalari batetxan. Oiarzabal. Erki kapitaina, ze ondo gorputza erabiltzen duen, falta. Honeko eskarmentua, ikeragarri egitakoa. Gorputza nola erabiltzen duen, ze ondo mugitzen den, bizkarra nola jartzen duen, ezinean dabil, Norman berarekin, ezinean. Pero aipatu dugu behin hogeiagotan, egun hauetan, ura edan ari dira hemen bandan edo egalean dauden jokalariak, Aramburu eta Barrani orain. Arratxaldearekin alderatuz, giro ederra dago, Arratxaldean egiten zuen beroa, kriminala zen. Zaragozan ere bai, ez da? Bai. Ikusi besterik ez dago, autobusean bueltan zetozenean zeitxurak zentozen. Bai, itxura txarra genuen. Abrakamotxetan, erdin arru horritan. Atera du Luze Musok. Juliano. Atzera, Nahuel Molina bentzat, ezkerrera Lukman. Behin da berriz. Horrari da, talde zuri horria jokaldi bera bilatuz. Julian Álvarez. Gauza zaila egin nahi zuen, Ruggeri katzera, Kokerentzat. Llorente, baloia egalera, alde batera eta bestera dabil. Atletico Madrid zirriztu bat arkitu nahian, momentuz ez aurkitzen, eta hori albiste hona da. Griezmannek jaurtik eta posizio bilatu nahi zuen, ondo itxidio, Txaletatzarrek, Ruggeri, Koke. Atletico Madrid gau egiten du, pausu bat atzera eman, aurkariari aurreratu eskatu, espazioa bilatzeko. Baina arazo handi dago, kate, nik uste dut batez ere, baloia pixka bat koketiken atzera jote bali bada hor, berai baloia jokatzeko orduan eta erabaki honak hartzeko orduan gehiago saltu zaie. Hor Antoine da pixka bat horko erregea esango denuke, ez berarekin jokatzen duenean, berak daukanean baloia orduan movimentu asko
presio masartzeko, baina atzera jokatzen dutenean arazo hori dauzka Atletico Madrilek golai ondo ateratzen. Askotan Antoanegatik jende esaten du, bai, goleatzaile ona da, gol asko ditu, baina taldekideak hobeak egiten dituen jokalaria da, Era inguruan izatea ametsa da, edozein taldekidearentzat, ametsa. Osusiz, baloia babestuz, Lenormand, eta indartxu sartu da Aramburu, eta Lukman asarratu ere. Berak hori egin behar du, lan hori dauka, kontakto egin behar du berarekin, minik eman gabe, eta zaren gabe, baina kontaktoa, eta beran nabaritu bezala, hemen nago. Zer guztien gustatzen, Atletico Madrid urturi jartzen ari dela. Lehen bizpaiko aldiz hori egin dio eta ez da zerretu, eta Raymond bai. Xorlot esan duzun bezala, zelaira ateratzeko prest, ez da, Bai hori da, baina orain Llorente. Llorente eskuinegarekin, Gernearekin, area barruan sartu da, erdirak eta bigarren zutoinera Lukman, eta kanpora. Eskerrak berri hori eskuinearekin. Bai, baina hor dago arazo bat, ez bindu Llorente nundik etorri da. Eta pasa etorri da, eta horre leko aurkitzen duenean min asko egiten dute, ez? Zergatik, abian du daukatelako, lemonak azte dituztelako, eta hemen ere aukera hona jokan, ez? Gora bota duela, baina eskerrak Soler oso azkar bueltatu duen, oso azkar bueltatu da. Sergio Gómezen utzitako zuloa tapatzen da, eta ez du behar bainako lasaitasunik izan edo aukerarik izan Llorentek jokaldea berrezela amaitzeko. Orain Realzaleak eta zu talde animatu nahian ikusten dute minutu batzutan sufritzen ari dela taldea eta hortxe daude bultza egiteko eta hori eskertzen da zelaitik hori jokalariak entzuten du. Kalean ikusi ditugu eta kalean ezekik komentatu guna da, ez? Kalean ja partia irabazita zamaten beraiek, ez? Zergatik, beraiek kaleak hori ikusi ditugu, asko zentzen duten, ikusten duteko goaz daukatela ja partidu hasteko eta beraiekin egon geha eta zauden behaiek partiduan sartuta egoteko, ez? Eta laguntzeko taldeari. Momentu zoragarri, ze ondo berriro ere. Jon Martín, alta egin dio, garbi xamarra. Atletico Madrideko kokek ez dio. Epaileak eta kasu honetan, Simeone ez da kexatzen. Baina apurtzen ari da partidua, Sorlot eta Niko zelaira irteteko prest. Sorlotek bereziki bildurra ematen dut. Ez ditut oraingoz datuak esango, baina Realaren kontra beldurgarriak dira. Ederki asko batera. Lukman, orain partio itxe egin eta horrez da jokalari arriskutsua. Txistu handia, eta aldaketa nahiko usarta hau, Jerry kendudo, eta Niko González zelaira. Aldaketa usarta, behan sartzen orain ezterrealean. Ez dituzte lateral postuan jarriko duenik Niko. Llorente nik igual aldatuko dela leko pikan edo. Atera du Griezmannek, ondo momentu, talde txuri urdinak baloi atera duaria barrutik berri bere Griezmannen erdirak eta oso ondo. Indartxu Jon Martín. Horra azaldu behar da behin da berriz, goitik nagusi da, mutil hau. Eta horren barrene, asko etortzen da laguntzera. Hortik eta Julian Alvarezek, geldi baloia Marreroren eskuetara. Eta Marin eta Gorrotxa. Realean zelaira irteteko prest, mataratzeko behintzat etortzeko eskatu die, energia gehiago zelaia erdian behar bat. Kede eskenduko dela igual, praktikan eta gero Autorrientes Soler edo Susic horietako bat laguntza behar du, nik ustean Autorrienteseko zelaia erdi horretan. Eta Gorrotxa ondo balima dago, ondo duen zaio taldeari. Eta hori, gutze egin diote behartza bali, ez dio Alberola Rojasek, baina Alberola Rojasek ikusi ez badu Marrazainek ikusi batzuen, bere muturrean izan baita. Dena den harrigarria da, Simeoneren jarrera. Faltak bere taldearen alde direnean, erotu egiten daik eskatuz, eta beste jokaletan isilik egoten da. Hemen, norberak ere astuari arre esaten dio. Hori argi dago. Zutxit behar bada, ez da nik oso nekatuta ikusten. Nekatuta eta oso gutxi sartu da jokoan, oso gutxi esan. Berkoan
lan handi egin du, baina izdira handirik gabekoa. Ez dago presarik, Marrero katerako du. 73. minutura laugarrenera etorri gara, eta hortxe dira Marin eta Gorrotxategi. Mataratz azken aginduak emanez. Zabantza bat izan du, Berriro aukian sartu eta hitz egiten du. Baloia Mikelentzat, ez da iritsiko, bai ordea Koke, ez gertatu jokaldi horretan, Ederra, sakonean pasea, Barrenerentzat, iriste egin du, eta azkenean aurre hartu dio, Nico Gonzálezek, alta, Ian Álvarez egin diotena, Alberola Rojasen eritziz. Susitxi, berriro hori ez egiteko esan dio Alberola Rojasek, baloi aurrundu egin baitu. Eta ikusi egin behar. Eskatuta zegoen ba, oso aserre Marrazainari garbi eskatu diote. Bai, ikusleek ez dute ikusten, zinbeitik ikusi duzu bai, baina Mataratzo erotu egin da jokaldi horrekin, era aserre, laugarren epailaren dana joan da, esan ez, eskatuta zegoen, bai ez esan dira zute, eta orain zergatik utzi Atletico Madrili jarraitzen utzi. Beste aldaketa bat egin du Atletico Madrili edo Krespanago, 2 aldaketa. Amar zenbakiarekin. Almada bai bintzat. Eta Buena ere bai. Baina, barkatu. Habere jokalari arriskutsua da. Kalitate handia duen gizona. Villarrealetik etorritakoa. Alex Baena. Ondo dago, berala, ez gazako egiten, hortikan Atletico Madrid asko kostatu zaio lerro hori pasatzea, ondo utxita dago barruan, zait, zerbait gehiago inbeharko dura Atletico Madridek, ez? Egia esan, pixka bate eskubaloi partiduak bihurtu da, Realak ondo baskulatzen du, alde batera, bestera Atletico Madridek zulua bilatu nahi du, baina momentuz ez du lortzen. Gala sendo dira defentsan, Llorente ez da iritsiko, aurre hartu dio Gedesek, eta lan eskerria egiten. Alako batean, ez dakit ba, ez dut uste utzi dienik, Oraindik ez. Oraindik Atletico Madrid jarraitzen du. Hortxe dago Nico González, Koke, Nico González berriro ere. Kasi, egaliko jokalari gabe ari dela momentuetan. Llorente eta Nico González jartzen ditu lateralan, zela, baina oso aurreratuta, batatzen bestea. Ondo Marrero, oso seguro, nik muso baino desente lasaiago ikusi dut. Desente lasaiago. Barrenetxean, lurrean. Bai, baloiak bete-betean eman dio, baloiak. Jaurti dutenean baloiak bete-betean eman dio buruan. Epaia bestela ezer gertatu dio. Eta hemen Realaren aldaketa. Beñat, Urrientes. Eta Barrene. Aldabela da, baita Barrene ere. Eta Marin eta Gorrotxa. Nola dagoen Gorrotxa, Bai, uste jokatzeko moduan egongo dela, ez? Atera bat du, seguro jokatzeko bat zaiotan da, eta berari ere bai. Eta Barrene egatzen du, eta partidu ona, Barrenek, partidu bikaina, gola sartu du, baina gola sartzeaz gainera, Atletico Madrid askotan estutu du, susto asko mandizkio egaletik, eta benetan partidu bikaina egin du. Eta Urrientesek ere bai. Hori esan, Realeko jokalari guztiak ondo ari dira. Marrero kurrundu du, Guedes, mutil honek. Entitzeko duen gozea benetan harrigarria. Ez da, erdilda egon, zati erdilda dago, fizikoki. Beti baloiaren atzetik, burrukan. Arnaz estuka, baina... Ez dut alarri Reala azkeneko minutuetan, nagusi. Atletico Madridek ez du aukera argirik sortu. Bai, area inguruan dauka Reala, baina ze aukera izan du. Aukera argirik ez. Egia da, minuturik gehientsuenak, gehoia guztiak. Realaren zelaian jokatzen ari direla, baina jokaldi gehientsuenak horrelakoak izan dira.
asko kostatzen zaio Atletico Madridi aukerak sortzea, ez? Partido olako bat, partido txia bat egiten danean, aurkaria izten zaionean, hor asko sufritzen du taldeak. Oso Soler. Bai, oso ondo konpetitzen ari da. Akatsik ez egitea da garrantzitsua, bintzat akats potolorik ez egitea. Mikel Oyarzabal, kontrola ez da hona izan, ies egin dio. Eta orain Asier. Ura eskatzen du, zerbait eskatzen du. Bai. Eta bolak. Karrapak. Ondo torreko zaila omen aldaketa ondatxeen, hau, eskat, ura hartu, Eta, segura ikusi gabe neukan, Zelo aietaiko indarra ematen duen ekipoa loitariko bat, gorde egin du bere esportaren azkenaldean gerosia horako. Oiartzabalek esan nahi. Antoine Griezmann eta Juliano Simeone kendu ditu Atletico Madrideko entrenatzaileak. Horrek ere hanka freskoak Borrokan Sorlot Aranbururekin eta emaileak argi biltzeko. Hombre, fizikoki argi dago nor nagusituko den kastaldetik ez dakit da. Ez, baina etorri zaio Martin laguntzera, Begira. Baina Aranburu lasaitu beharko litzateke, Pequeño, esan dio behar da. Pequeño. Ez dakite. Baina, pero mató. Bueno, bere aldean dia gehientxuen ari dira txikiak, Motil puska galanta baita xorro. Toke. Aloia erdira, Damian Alvarez ondo kendu diozu zutxeek, ondo sartuta dagoen Reala partidua. Ikeragarri ondo, presioan, atzetik etorriz laguntzak eskeniz. Hor ikusten da zema kostatzen Atletico Madridi aukera bat sortzea. Julian Alvarez, Erne, Xorlotor dago, jaurtitzeko posizio bilatu nahi zuen, erdirak eta bigarren zutoinera, Loia Marrero geratu du. Ondo, Loiola kabezena. Mataratzo keinua eginez bere ukabilarekin, ez da? Hola dagoen artean partidua, gustora dago gizona. Normala, eske, behin da berriz, badakit errepikatzen izela, baina Reala oso ondo konpetitzen ari da. Final bat izateko ikeragarri ondo, nik esan nuria, Atletico Madrid baina hobeto ari dela konpetitzen. Atletico Madrid, momentotan nagusi da, noski, Realak defenditu behar delako eta eroso sentitzen ari delako Reala defentsan. Oso eroso, ez dio minik egiten Atletico Madridek, hor bere burua bota du. Bueno, irristegin, ez dakit bere burua bota duen ez. Baina hor penalti eskatzen badu. Azal lodia dauka, hor penalti eskatzen badu. Ez dago izango. Irristegin du garbi. Igual asko kostatzen zaiola holako talde baten aurka joetzea, ez? Bloke maju batean jokatzen duen talde batek kasu honetan Reala hori egiten ari da. Atzea tortzen dira, ondo gelditzen dira, are inguru horretan, defensako lan horri lagundu zelai erdiko eta bat. Eta hor asko kostatzen zaio markatu da Atletico Madrid aukerak sortzea, ez? Jokalari ona ditu, baina atzelariak ondo daude eta gauzak sendo dago taldea eta hori da hortik jarraitu behar da, ez? Bestea sei dago akatxe bat egitu Realak aprobetxatzeko. Hori jabetza Atletico Madridena da, baina aukerak ez ditu sortzen, ez? Ez dago ohituta, horrelako partioak egitzea, ez dago ohituta. Ikusi dugu, hartutako dara, dana bota du. Pinito gaurra dijoazte, Reala ondo dago, gauza ondo egiten ari da, eta Atletico Madrid kostatuko zaio. Oscarson, rest. Itxaropen eduki behar dugu zalantza izpiri gabe. Nork ez zuen sinatuko 72. minutuan emaitza hau eta partida bitxuru hau izatea. Nork ez zuen sinatuko. Dagoia egalera. Eta zalek ikusi dute. Horri zeleira ateratzeko prest dagoela. Hor bere abestia. Ondo Marrero, bikain. Erne dago, jokaldi guztietan. Korrika egin behar denak, korrika egiten du, goitik ondo ari da, ezin zaio gehiago eskatu Realeko atezainari. Ezin zaio gehiago eskatu. Mikel Oyarzabal. Galera, Guedes, Oyarzabal, Guedes ebarrio Oyarzabali. Jokaldi luzea egin edute txuri-urdinek, galdu egin dute, hor faltarik ez egin. Estela txartela ikusiko zuen seguruenik. Baina indarrez ez dakit biak, goitu hori horiek. Bari, luze esfortzu egiten ari dute. Ikeragarri dutako, nik uste Oscarson zozegatik atera nahi duela. Ez, baina berriro joan da, berotzera. Bai, Mikel eta Guedes ikusten dira. Beste alerrein da duela. Ondo aukeratu behar da aldaketa egiteko.
Berrein da, dela. Gatzana da, Mikelek hori dauka, baloia luze botatzen badiozu, kontrol batekin taldeari irtetzeko aukera ematen dio, hortan maixua da, kontuz. Jokoz kanpo zegoen. Mundu guztiak ikusi du hori, Kartuzan. Ondo botatu lerroa Realak. Eta orain bai, Oskarson orain berriro, nik uste aldaketa egiteko. Ez dakit ba, Jon Martínez ote zegoen. Ez dakit, ematen zuen errezatzen ari zela, itxuraz. Zelaian ikusten duenarekin ez du nahikoa, eta laguntza estra bat eskatzen ari zen hor Simeone. Berriro ere bultza, Gedesi. Ondo Portugaldarra, kontrol ederra, falta atera izan balu. Ez dio Alberola Rojasek. Soler, ondo presioan. Ederki Sergio ez. Falta egin du, txartela eskatzen du, Almabak. Momentuz ez etxepalea. Baina oso hausart aurrerantza defendatuz, Hortan ari dira behin da berriz, bai behera eta baita Aranburu ere. Ezberdinak dira, hori Lukmanen kontra egiten baduzu askoz arrisku bidea dukazu, Almagan kontra egite baino arriskutsua bada Lukmanen kontra egitea. Ikusten da, ez du batere ritmorik Atletico Madridek baloia mugitzerakoan, batere ez, geldi. Odako partida betezki gustatzen Atletico Madrid. Ia pausoan jokatzen ari dira. Akatzea hundin bat izpadima da egiten, Atletico Madridek ez dizu minon zirik egingo, zergatekan ez du zirrikitorik aurkitzen ez, balio pasartzeko barrote gaina Antoanketu dute, Antoanketu balima teknikoki galtzen du, asko galtzen du taldeak. Llorenteren erdiraketa, ondo. Urrundu du. Txaleta Zarrek, okorrezpanago. Hori ere esatekoa ba, Gallineroan ez, Gallinerotik gora gaude, Juanak. Ikeragarri goien gaude. Egia da, Kartuja zelai edarra dela, baina antolaketari dagokionez, ez dakit. Mikel Oyarzabal ezinean, Karranpegin. Bai, nik uste benetan oso gestu dagoela gizona, Baina, harritzea atzara. Ez noski. Dena jokatzen du, selekzioan ere, ez dakit, selekzionatzailea gian minutu guztiak jokatu horazten dio. Nik uste dut Mikel horregotea lasaitasun puntu bat ematen dio beste jokalari askori. Handia. Hori galtze bali maezu taldeak atzera posmundio bat ematen du, baina bueno, zin bali madu Gedes bai, kanpora. Gedes normala da. Guk ez dauzkagun datuak izango dituzte jakina. Eta Mikel bago. Eta Gedes kenduko du itxura batean. Eta Mikel bai. Marin Barrura eta haien ere bai. Bai, baina Mikelen amarra ikusi dut, beraz Oskarson ateraka bere erdez, eta orain entzungo dugu Txalo Zaparra da, ikeragarri horietako izango da. Hori da, entzun, Kartuja, Oyarzabal Txalo eginez. Orain 5 urte berak sartu zuen penaltia, irabazi egin zuen Realak kopa, gaur ere sartu du bigarren gola, baina ezin du gehiago. Zabaldu mikro asier, zure mikrotik entzuten ederkita, Txalo Zaparra da. Hortxe, horri Oskarson, eta horrentza bere, harrera. Ikeragarri bat egin dut jau, Gehiegi jokatu ez badu ere, ikeragarri maite dut. Kantoneta. Bai. Bueno, toki guztietan entzuten da, Ibarren ere orain Martonekin abesti bere egite dute. Rima bera dauka, beraz. Alboko sakea, hor dagoela faltari, eta Oskarsonek adierazi du azken aste honetan. Badaukala konfidantza orain, eta sensazioa daukala, iristen zaion baloi bakoitza gol izan daiteke. Sartzeko aukera. Irakurri dut, bere esanetan momenturik onenean dago eta konfiantzarekin, eta hori aurrelari batentzat ikeragarri garrantzitsua da. Hori aurrelari esanenak ondo baki. Batzutan gol bat sartzea nahiko izateko. Hilda dago. Orain Arnaz hartu bezala, atxeden hartu bezala, orain diko partxatzea falta zaioka. 78. minutuan, 79. minutuaren bidean,
faltaba laugarna lortzeko Erne, aukera izan dezak Atletico Madrilek. Eta penalti eskatzen zuten zurigorriek, baina inundik inora ez da hor penaltirik egon. Aranburu, Sorlo berarekin burrukan. Susic, Marin, ondo Marin. No, bikain eman dio Aranbururi. Ez, hau ere leherrinda dago. Baina hala ere baloia berreskuratu du, are barrua sartuko da. Erne, bigarren zutoinean Oskarsson. Indarri gabe geratu da. Zutik realzale guztiak, zutik Ezarlekuko futbolistak, jokalariak, Oiartzabal bera ere zalei laguntza eskatu. Ez da erreza, 80. minutuan horrelako jokaldi bat egitea ez da bat ere erreza. Marinda, Bai, sartu berria, horreko dauka hori. Bai, gainera Fizikoa... Fizikoki bai, portentoa. Kornerra ateratzeko prest Sergio Gómez. Gorrotxa ere ondo iritsi da. Barrura itxura bat, denez? Hori da. Sutxia, buruz atera dute Atletico Madrileko jokalariek. Honekin ibili behar du kontuz Realak. Honekin ibili behar du kontuz. Bai, jokatu du, baina ez du harrapatu. Erne, kontragaso honetan min egin dezake Atletico Madrilek. Bikain, zoragarri Gorrotxategi. Zoragarri. Txapela kentzeko modukoa. Falta izan dela. Egin duela. Kostazaio pitatzea, kostazaio. Bikain Gorrotxa, bikain. Eta benetan, irudia ederra da. Oiartzabal jende guztiari besoak altxatuz laguntzeko eskatzeko Barrenetxea ere bai. Hau orain erioa da, baina noski. Finala dago jokoan, titulu badago jokoan. Zuriak eta beltzak zurritu beharko ditu Realak, baina eutxi beharra dago. Nola edo ala, botak endu dio gainera. Eta lehen esan dugu, hitz egitea garrantzitsua dela futbolean, baina Kokeren kasuan nik uste kontratuan hitz bakoitzeko kobratzen duela. Ezin ez da egiten denbora guztian epailearen ondoan jarri eta eman. Ez baina eta benetan harrigarria denbora guztian hortxe biltzen da. Marrero katerako du, 81. minutuan. Geldi doa relojua, geldi doa. Sinaldari nago mugitu. Don Martínez urrundu. Gorputza ondo erabili du. Atletico Madrileko Sousa jokalariak, baina Orain presioa ez da ingoikoa noski. Ez, atzera. Ez. Reala atzean oso eroso ikusten da. Egia da, azkenean, lapikora Hortura etengabe erortzen bada, beti gain hartzeko arrisku egoten da. Goian presiona atzera posonti bat izan. Atipak oso eroso hori dela. Oso eroso. Eta hori, Atletico Madrid sufritzen ari da momentu honetan. Llorente, Erne, Julián Álvarez, jaurtik eta gola. Julián Álvarezen gola hause dauka. Atletico Madridek. Balen golaren oso antzekoa. Egaletik sartu, erdira etorri. Eta ate barra Julián Álvarezen. Ezkerrez egitako errematea. Jaurtitzaile trebea da, aurrari zinez handia. Eta berriro ere, arrantzan arraunien hasi beharko du Realak. Enuen esan nahi orain arte, baina historian gehien errepikatu den emaitza 2-1 izan da finaletan, 26 aldiz. Enuen esan nahi. Gure ondo gute hona bila. Bueno, lehen esan dugu. Zaragozakoarekin antza dauka, antza handia dauka. Dena betetzen ari da. Golona, golona. Oso. Sorlok ere lan bikaina egin du, gorputza jarri, txaleta zarri ez dio mugitzen utzi. Eta claro, honek zer dauka txarra, orain beti gora etorriko dena, Atletico Madrid izango dela. Gaurrean oso negatibo. Eta asko falta, bian mozakia bukatzeko, eta bizka bat lafei jokatu, eta epine guztion taldeari golako gol batek, iruditzen zait hor nahiko pigune hon didala, baina are inguru horretan. Antxa burua gizona, oraindik ez da ezer galdu.
Atlezaleen oiuak nagusi noski. Aleti kantuan Kartujan, koltsoneroak. Zorlo. Ondo luze baloia, baina realera batatzen sartuta dagoela kosta egingo zaio. Talde txuri-urdinari erasora ateratzea. Eta noski orain, Atletico Madridik ez dela presarik, ordu erdia dauka. Baina asteartean jokatu zuten Champions, beren nekatuta ondo dira. Gertatzen dara, batzu jokatu zuten beste batzuk aurrekin atera dira, freskotasun handiarekin atera dira. Tamaina handiko jokalera dituzte, ez, bizkat hori da. Baina, bueno, Realak ez du itxi behar, Ez, inondik inora ez. Harta dira zidu epaileak, Gorki egindako falta, Solerri adirazi dio, 85. minutura bidean goaz. Bina. 27 aldiz izan du luzapena kopako final batek. Eta 28. iristen garen. Eta 27 minutatik 20 aldiz jaurti behar izan dira penaltiak. Orain, Atletico Madrilekoak azita, talde euspotzen. Eta Realak nola edo ala utxi egin beharko dio egoerari. Etxeren klinki bat hartu. Eta berriro ere. Hirugarren golaren bila atera. Norman degatzera. Norman bererei aurrera bidali dute. Iaia bederatzi postuen jokatzen ari da. Bueno, ustez, faltaren arabera dela, ez? Bai, hor mantentzen dute, erdiraketa bat egiteko. Borrokan, Sorlotan eta Lenormand, relego zentralekin. Normankin edukena bederra eman dio, 86. minuta betetzear. Eta Realzaleek ere ez dute txinai, bufanda asko ikusten ditugu. Realeko ere hasi dira onduka, talde animatu nahi dute. Ez dago ez ergalduta, Bina, Kartuja futbolzelaian, kolpe handia izan da. Julian Alvarezen gol hori, baina Reala ez dago lurrean. Zusic, baloia sakonean jokatu nahi zuen, Oskar Zonekin, eta hemen ikusten da, atera diren jokalariak fresko daudela, oso fresko, gaizki hor, baloia arriskutsua galdu du, Llorente, area barruan oso ondo kokatuta, haze utxe egin duen, Atletico Madrileko jokalariak, Alex Baena, eskuan izan du, hirugarren gola sartzea. Baina ondo, Marrero, Jokoz kanpo zegoen, Nik uste jokaldi hori zona balioko. Hori gabe gatu zera, Baina hor garbi irakutsi du Atletico Madrilek zer egiten duen ondo. Baloia lapurtzen duenean, lekua daukanean min asko egiten du. Eta hori da, orain arte ez duten nahi, Realekoak ez diote utzi hori egiten, eta lehenengoa izan dugu, lehenengoa izan dugu. Fútbol zelira, kanpora junda eta golpe. A ber, Realak ere badauka bere labantxoa, hemen dago. Kontuz honekin, hau garina gogotxu egongo da. Sergio Gomez lehertuta, eta Kubo, pizgarri ez da? Aien. Ezkerrera lan dago. Marina aldatzen du lekuz, ezkerrera pasatzen du. Realak baloia gixo eduki behar du. Ezkarri galtzen ari da. Eta horrek noski Atletico Madrili erritmoa mantentzea gauzatzen dio. Atletico Madrili duen erritmo bizi hori zapuztu egin behar zaio eta horretarako baloia edukitzea da garrantzitsua. Kubo, ez dagoela faltarik. Beste aldean pikitatu du. Koke. Bai eskarmentua lasai egoteko taldekidei. 28. minutura etorri gara. Matarazzo bere jokalari nola kokatu esanez. Mikel Oyarzabal aurkitik kanpo partidu ikusten, taldekideak animatzen. Eta kornerra berri ere Atletico Madrilen alde. Sufritzea tokatzen da. Bai, eta Jon Martin gainera egal hartatik gainera ezin dutela etorri eskatuz, ezta? Hobeto itxi ezatela. Jokalari batzuk ahituta daude, nekatuta. Eta momentu enten, agian da golak eman dien auskoagatik, baina sensazio da fizikoki Atletico Madrid desente beto dagoela.
Atera dute kornerra, ondo urrutu Susicek. Ez Baena. Baenaren erdiraketa, kontu zindi beharko dute hor, Sorlot. Jokalari arriskutsua da horrelako jokaldietan, errematatu ahal izan du, eta horrelakoetan ez du barkatzen, Bai, baina egin ari dira, Erdiratu, egaletzatik. Baina orain arte ez dute baktere minik egin. Egia da, bigarren gol horrek kalte egin diola Realari. Ikusten da, pixka bat bakartzen talde behera etorri dela, Atletico Madrid berriz hazi egin da, oskotuta daude. Baina orain arte egaletatik egon diren erdiraketek ez dute baktere arriskurik eraman. Gehientsuenak Marreben eskoetara jendera. Kanpo, toalla hauan duela, 5 minutu. Koke, baloia egalera, eutxi beharra dago 5 minutu hauetan, nola edo ala. Llorente. Koke. Orain beste abiadura puntu bat eman dio jokoari Atletico Madridek, eta haze gelditua egin duen Marrero. Ateko sakea dio epaileak, baina nire ustez, atezainak egin du, Bai, nire ustez bai bentsat. Baina, haze aukera izan duen. Aldatu da partido. Bai, puntu egiten du. Gelditu zoragarria. Mitxe dago, gelditu zoragarria Marrerok egin duena. Eutxe egin behar orain, bigarren zatian nagusi da. Eta fizikoki ere itxura batean bintzan nagusi da Atletico Madrid. Argi dago. Etxeden aldien honek emango dien lasaitasunarekin egian, Realak buelta eman diezaioke, egoerari, susto pare bat ematea besterik ez da, Eta horretarako jokalariak baditu, lasaitu egin behar da barriro. Bai, atakeko borretarako aterako zuen. Eta egia da orain, Atletico Madridek beste abiadura puntu bat sartu diola partiduari. Lehen geldi mugitzen zuen baloi alde batera eta bestera, orain desente azkarrago mugitzen. Nik uste da, postu bat egin duela, uste dut, batez ere bizitasun gehiago hori, baloia oinoietan oso gutxitan ikusten dute, bi tokekin erroa pasatzen dira, eta nik uste dut, sartu dikoen jokalariak oso jokalaria trebea direla arlo horretan, eta horrek mina handia egiten dio Realari, eta Reala pixkat hausita dago, eta berriro bat egin behar du. Ez da iriki behar partidua, nik uste dut, presioak gora goiko egin dezatela goien, baina atzekoak lerroak alkarren ondoan euki behar du. Bat hausi egin da taldea, bai. Euskalson laguntzera, 3 minutu eta erdi. Bigarren zatia amaitzeko eta luzapenera jotzeko, Atletico Madridek bi aukera oso argiak, 3 izan ditu. Bigarren egiteko, momentu Simeoneren taldek ez du esmatu. Eta horrek Realari bizia ematen dio. Lehen egiten ez zituzten gauzak egiten hasi dira. Alta, ez dio. Horrela Rojasek. Jokalari horiek orgoian ondo moldatzen dira, lerro arteko joko horietan, teknikoki trenea dira eta benetan sufritzen Reala. Bai. Asko gainera. Baloia galtzear egon da hor. Marin, luze, ederki. Oskarson ez da bihartza bat, jokaldi dietan. Oso ezberdina dira. Bizkarrez ez dauka horren bestiko erraztasunik. Atletico Madridentzat beste aukera bat. Julian Álvarez, kontuz honekin, honek ezker eskubide erki ematen dio baloiari. Orain eskatzen duten bakoitzeko falta dirazten du. Ez dakit falta dena da ez, garbi dagoena da, antzeko jokaldietan Realari ez dizkiola pitatu. Bai, pitatu daiteke. Gero, berak ere keino handia egiten dute. Falta arriskutsua, benetan arriskutsua. Eutxi beharra dago. 93. minutu datorri gara. Minutu
egiteko. Momentu honetan, haizea Atletico Madriden alde dago, baina itxaso zabalean daude eta aldea haizea aldatu daiteke, norabidea aldatu daiteke. Alvarezek badaki, hortik ondo jaurtitzen. Bai, Barsari sartu zion gola ez daukagu azteko, ikeragarri bitako izan zen. Porzentai behira zabali madiogu, iainda dago. Bai. Sartuta dago porzentai. Bai. Arrotxa. Atletico Madrid jaleak. Jalota, gol eske, animatzen. Alberola Rojas esiari atzera joateko esanez. Elintxe amaituko da, bigarren zatia. Jaurtiru, bete-betean esira, Llorente, kanpora, gutxi gaitik. Etzirudien horren besteko arriskua zeramanik. Bukatu. Luzapenera joango gara. Zaragoza egin gogoratzen naiz. Pina. Bai, zizentzen, Pina. Todos tenemos un momento, un lugar, un recuerdo. El día en que empezó todo. Para algunos fue un gol, para otros una tarde en Anoeta. O una camiseta que te quedaba grande. Y sin darte cuenta, empiezas a creer en ello, a celebrarlo, a sufrirlo, a compartirlo. Porque hay cosas que aparecen en tu vida y ya no se van. Sergio Yurdin es una de ellas. La Real Sociedad estará en la final de la Cartuja. Y a veces, todos esos recuerdos te traen hasta momentos como este. ¿Dónde estabas cuando empezó todo? Descalzos en la playa, alimentamos un sueño. En Gijón bajo la lluvia, alimentamos la leyenda realista. Y en Zaragoza crecimos hasta tocar el cielo. En Sevilla alimentamos el orgullo de ser realistas. Y ahora alimentamos el sueño de volver a beber. Beber el supermercado de la Real. Siempre los primeros a tu lado. Jugase Reala. Venga, Donosti, ez dela zehoz pasetan, eskuako! Garaipenaren bila! Eskuagora! Guardan Sevilla! Venga, garaipenak eskuakora! Garaipenaren bila!
Venga, fuerte, Danok! Xorlot, baloia kendu egin diote ederki presion orain, haien Muñoz, sakonean, tokatu nahi zuen. Marinekin alboko sakea Realaren alde, eta hor, kenioiek beretan itxusiak dira, ondoan eduki jokalaria, eskura eman besterik ez, lurrera bota, eta xelebreak egite ditu Simeonek. Kontuz, baloia galtzea benetan arriskutsua da, ondo ateratzen ari da, korrikan Alex Baena, bere aurrean Aramburu, ondo, ederki iritsi da, baloia berreskuratu, eta Kubori eman, Ubok Oskarsonek atzera, ea Real ateratzen den, eta Atletico Madriden area ingurura hurbiltzen den, txaleta tzar, Jon Martin, Korrotxa, Dulce Marrerok, Oskarson, Bikain, orain bai, Bizkarrez ederki jokatu du. Marin, baloiak kendu egin diote, presioa ondo egiten ari da azken minutuetan Simeonen taldea. Baloi asko ari da berreskuratzen, ondo take, ea jokalde egiten duen, falta argia, ez ezan. Baloia bitxar hasieran hori ditu zait. Baloia luze, erdira, Alex Baena, Zuloa dago ezkerrean, ondo iritsiko da, Marrero, etzegoelo, erne zegoen esna, eta ere iritsi da baloi horretara, atake dugu, kesu da, edo ikusiko dugu. Ez da garbi geratzen. Baloia galera, kontu alperri da. Emaldiak ez du adirazi, beraz, aurreo segitu gara dago. Baloia sakonean. Ondo berriro ere Aramburu. Take Kubo. Honetarako da garrantzitsua Japoniarra. Honek asko ematen dizu hortan. Erne, Oskarson, aukera izan dezake Oskarsonek gara barruan sartu. Eta Llorente baloia kendu dio. Hasieratik jokatzen ari da, baina mutil honek ikeragarrizko auspoa dauka. Eta hor abantailarekin atera bada ere Oskarson, lehenago iritsi da Llorente, baina benetan aipagarria Take Kubok egin duen jokaldia. Oso ona. Eskat partia buskatzeko atera da Kubo, ez? Kuboekin jokatu behar da, alegindu behar da, bera da hon lerro horretatik jokatzen, ez? Xorlot, atzera, eta Ribea da benetan Atletico Madrideko aurrelaria, Alex Baena, baloia Bizkarra eman ateari eta baloia kontrolatzen maisua da. Koke, orain berriro ez du presarik Atletico Madridek, nik uste Take Kuboren jokaldi horrek zerbait pentsatu arazi diela. Reala oraindik ere arriskoa sortzeko gauza dela erakutsi du. Eta ez dut uste aparteko arriskurik hartuko duenik Atletico Madridek. Xorlot gaur hor dabil. Bere buruarekin burrukan ari da. Eta Oiartzabal, Oskarsoni nora joan behar duen esanez. Aginduak emanez, edo behintzat zer egin beharko lukeen aipatuz. Zentimetro gutxi batzu falta izan zaizkio, Betu nun nagoen. Hori ez da onargarri. Baina ez berarentzat bakarrik. Laugarren epailea hor dago, ez dio zer esaten, Marrazanea hor dago, ez dio zer esaten.
Tira. Hori. Argi dago. Amaierari gabeko soka dela. Galarentzat alboko sakea. Enpresa du haienek. Bezain urduri dago, Bai, baina ez du, ikusi bigarren zatian. Ja, bueno, ikusiko du. Bai. Jotak irabazi arte, Armailetatik. Hau haien. Goia penalti puntura. Txaleta zari putzeko zorian egon da. Ernest Solerri jaurtitzeko aukera zuen. Penalti eskatzen dute txuri-urdinek, ez dio epaileak. Uste bularrean eman diola. Eta ze aukera izan duen Realak hirugarrena egiteko. Esnatzen ari da, suspertzen ari da Mataratzoren taldea. Etzego erilda, ez da gutxiegorik ere. Ze aukera izan duen Solerrek. Hortik eta segida egiteko aukera onda. Bai. Eta desain ez dugu ikusi egin. Atzelariak eta demesako lan horretan, ondo kokatuta. Eta horiek atera dituzte. Hor dago presioa, bikain. Dutze ateratzen da derigortu du, Xorlot, Koke. Eta falta direzi depalea. Solerrek egindako falta. Hori esperientziaren falta da. Hori badaki hor. Solerrek, ea, jokaldia. Hortxe. Hor izan du, sortik era argitatu. Espanago. Ubil izan da bai. Bularrarekin urrundu duena. Hau ere sesoikuntu ezin hobean dagoen jokalaria da. Ondo, Takeku baloia berreskuratuz. Eta albotik atera beharko dute txuri-urdinek. Beraiek justu xamar, nahi dute bai, baina ez dute asmatzen. Taldea larri ikusten da. Bai, Realean txispa handiarekin kubo dago noski. Ixera momentu honetan itxura batean giltza. Giltza horrek atea zabaltzen duen. Zaleak animatuz isildu gabe Oskarsson. Ondo Marin, bikain sartu du hor gorputza. Baloia egalera, hau aprobetxatu beharra dago, Takeku area barruan. Ezkerrez jaurtitzeko posizioa bilatu zatzean utzi, jaurti! Muso korrundu! Oskarsson! Eta horre egonda! Realaren hirugarren gola. Berriro ere aukera zoragarria txuri-urdinentzat. Oso ondo Marin. Baloia egalera, Kuboren ahalegina baloia atzean utzi, atezenaren lehen gelditua. Oskarsson ondo kokatuta zegoen. Eta Musok ez du txegin oraingo honetan. Baina ze aukera izan duen Realak. Hirugarren gola egiteko. Taldea bizirik dago, Juanan, bizirik dago. Bizirik. Haizea aldatu da, esan dizuegu, itxaso zabalean gaude. Eta haizearen norabide aldatu daiteke, eta momentuz aldatzen ari dela dirudi. Atletico Madrid ere justu antxean ikusten du azken minutu hauetan. Eta ez da zela amore eman Oskarssonek, izango du beste bat eta garbia zela ba. Bate baina gehiago pentsatuko du baietz, baina izango du. Askoz aukera gehiago zuen, Gorago botatzea. Gorago botatzea, hor normalean. Barrura botatzea. Marin zegoela hor. Bai. Baina Llorente ondo kokatu, bai. Zatian Llorente behera etorrita zuen. Pasea erdira eman izan balu. Bueno. Bukatu zaio da Llorenteri ere gasolina, lehiletzela. Hiru birika dituen gizona junda. Bere egin du horrek. Bai. Azkenean bigarren gola berari esker izan da. Jokaldi horretan. Oso garrantzitsua eta gero jokaldia bere izan da bigarren golean ere. Bere iritsi da eskuin egaletik. Oker Espanago. Kontuz, baloia egalera, kontuz, hor gaizki kokatuta zegoen Aranburu erdirak eta gehiegi eman dio. Oso gaizki erdiratu du. Ondo kokatuta zegoen Xorlot, baina baloia buruz gain pasa zaio, jaurtik eta zutonera, zuzenean. Hor indar ikeragarri eman dio Julian Alvarezek jaurtiketari.
Eta horrek ezker eskui ez du hartatzen. Eske gainera, ez dakizu ze perfiletatik jaurtiko dizu. Eskuinez ikera harri ondo jaurtitzen du, ezkerrez ere bai. Ondo, jendeak esan dutu, oine suerte honak idura ez, oie gorda hode beti, oie ez dira moitzen. Oie barruti bota behar da. Hor kaso honetan, atezainaren laguntza llebada. Penalti jaurtiketetan oitura handia dago. Ez hori, bueno, ja horra iristen zarenean sorte kontua da. Ez da sorte kontua. Asmatze kontua da, ez sorte kontua. Marrero bota du luze. Ea geixo ez, asko azaltzen ari da, baina ea gehiago azaltzen den takikugo. Realari asko ematen ari baizaio, Japoniarra luzapenaren lehen zati honetan. Ederki. Martin. Oso no. Garrandiarekin, haien. Eta Garriro ere, baloia Atletico Madrilentzat, 100. minutuan gaude, 5 besterik ez atxeden helbide bizteko. Koke. Eta horako beste pare bat realak ematen badizki Atletico Madrid, hauek ere pentsatu egingo dut, penaltiak ez direla itxarrak, Kontuz, horrindar gehiagorekin sartu behar da. Falta bueltatzen ari da. Ondo gorrotxa, ondo gorrotxa, oso ondo gorrotxa. Oso ondo bueltatu da. Falta Julián Álvarez egin diote. Alberola Rojasen eritziz. Mintxe egonda, finala. Mintxe egonda, piskat gora gota behar zuen. Edo baita, arrazoi duzu, bakarri zegoen. Bakar gertatzen zaila dela, hori ikustea. Baina horre, baloia hola torri zeizunean. Dena ikustea seguratzen da joan dela gaia. Eta horrelari azarenean, normalean, jaurte egin duzu. Eta barrukaldearekin nik uste asmatzera joan dela, barruan duzien. Normalean, saiatzen zara gorago botatzen. Zati, badakizu atezaina bera botako dela. Baina, karo, esate ikeragarri ez erresta da, esatea merkea da, baina egitea garestia. Berne! Gainditu izan balu. Egian, txartelaren kolore ikusi beharko genuen. Baloia, Marrenoren eskuetara, eginda 2. minutura iritsi gara. Reala, hobeto. Lasaitasun pixka behar da, baina ez da presaka jokatu behar. Lehenengo zatia bukatzen ari da. Eta beste amagos minutu gero jokatzen, baina paziente puntu bat eki da. Egia esan, zaila zirudien, 2. zatiaren bukaeran ikusi dugu partio ikusita, luzapenaren lehen zatia ikusiko genuen. Zaila zen hori pentsatzea eta Realak buelta eman dio erari, buelta eman dio. Eta Atletico Madrid orain ikusten da, lehenko txisparekin ez, arriskoa sortuko dute, beti sortuko dute, baina ez daukate lehenko abiadura hori. Baloia atzera, Koke. Luzetxo, albotik, atera beharko du Mataratzoren taldeak. Koke ere nekatzen direla, zea. Berba. Txaketa jarri du berriro, lehen txaketa kenduta egon da. Berotuta, Simeone. Hemen Mataratzo laguntzailekin hitz egiten. Kasu hortan zer banan, aurrera, atzera, itxaron, saiatu penaltitara gun, horrela jarraitu. Ikusi ezu taldea nola dagoen, ondo dago, gauzak ondo egiten ari da. Atletico Madrid, naiz eta igual ez dugun ikusten olako ez dakit jokoarekin, baina oso jokalari trebea ditu, ez are inguru horretako jokaldietan, eta benetan arriskutsua da, ez? Egiten izan lan hori jarraitu egiten. Penaltitara jura, penaltitara. Eta ez dago, esterik. Kantz nabarmenik ez egin, hori da. Eta segi, eta zeuk ere zerbait sortuko duzu eta bietako bat aprobetxatu, alba da. Galtzaleak ere konturatu dira, bufanda txuri urdinak nagusi orain, kartozan. Ni larrarekin bat nator, ezin da 120 minututan animatzen egon baino. Galtzaleek izan duten portaera, baina txapela idera botatzeko moduko izan da, txapela idera botatzeko modukoa. Taldeak berdigunean izan duen berbera. Jakina, eta gainera konturatuta zeun eta laguntza gehiago behar duen, Bai, hori hola
izaten da gainera, jokalariekin zeukera hitz egiten duzu, eta jokalari beti izaten zute gauza bera, entzuten da, eta eskertzen da, eta ematen duenean ezin dezula gehiago, beste 20 metro korritzeko indarra ematen dizu. Eta hemen daudena, eta hau ikusten nahi kanpoan, hori danak gogoratzen zea, ez? Aranburu aldaketa eskatu du, hor Aritz, ez da? Aritz altzara, Aritz horrek, Jesus, Mariatako ze zenbat, gora eta bere egin ditu. Zoragarri, Marrero zoragarri. Oso seguro. Atea, ondo dago. Ramiro egin da, Marrero egin. Hemen dago, zarata festa. Inok ez duela borre emanai, ez batzuk, ez bestek. Beste bi. Egoteko zain eskatu diote, Aranbururi, gutxienez nola minutu bat faltaren, ez da? Pixka bat gehiago berotu dezala bere ordez atera behar denak, hori oso arriskutsua da, egotzortzean ateratzea. Baina arriskutsua da baita ere, bere bila juten dana. Alde dago eta jazta. De hecho, bere bila joko dira. Hori ederkinak izuzu. Falta dago eta... Bai, ezinean. Hor bukatuko da. Ezinean dabil, arren batean. Jon Martinek orain. Buruz. Bai. Eta eskatzen ari da, Ederra litzateke. Aloia Solerrek barrura, Xorlotek urrundu, bukatu da. Luzapenaren lehen zatia, beste 15 minutu beratzen dira. Errenka. Pilotaren aparraldiak ez du etenik. Binakako finalaren arrakastaren ondotik, gure kirolarekiko pasioa inoiz baino biziago dago. Jokoan orain txapelik desiratuena, buruz burukoa. Asteburuero zuzenean ETV baten. Euskara Madriletik mundura. ETS bihotzen konkista ez da izenburu hutsa. Intentzioz beteriko asmoa dirazpena baizik. Milaka ahots euskaraz bihotzak konkistatzeko prest Madrilen. Bizi ezazu ETS-ren kontzertua hurrengo larunbatean zuzenean ETV baten eta ETV honen. Ume eta gaztetxoentzako euskarazko edukirik onenen bila zabiltza? Hona hemen Makusi, haurrentzat sortutako euskarazko unibertso digitala. Gehien atsegin dituzun istorioak eta pertsonaiak, eduki esklusiboak eta mundu mailako telesailik onenak, euskaraz! Eta dena ingurune digital seguru batean, non nahi eta noiz nahi ikusteko. Plataforma bat baino askoz gehiago! Egin zaitez Makusiko kide eta bizi esperientzia osoa. Pantailetatik harago doan aurrentzako euskal unibertsoa. Oraindik ez bazaude, zeren zain zaude? We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. Bai, puntu bat baino gehiago. Aloia...
jokalari trebea da burutuko. Legalera baloia eraman, atera aztera, zorrotz, beti prest zare dago pasatzeko. Eta dutxu gara dago, ez da izan geratzen. Baloia legalera. Lehenkoaren antzartzen ari da partidua, atletik gara preso dira ere. Baloia atera gabezera, legalera erosa batzera. Solo la autoridad, vale. Que la crisis se debe de la partida de Bolivia. No sé, no son. Ahí ha sentido la mano de la tele, central ahí, o que tocan de Bolivia, no te hace nada, no te hace nada. Hace la noche de la penal de Villa, confianza de la táctica partido un Madrid. Vale, los casos los solo seguí, Marín.
Baloia beste gaia aldatzeko. Eta momentu fondo ari da Reala. Alor horretan, Susi, Xabier Ergira, Enda Loiz. Ezkerreka, bilatu nahi hori. Gabea badu, gabea esku zuena, bortzi zegoen. Borotxa. Baloia Ergira, Soler. Borotxa, Susic. Hauxe da momentua. Egun da masegarren minutua, momentu egokia. Hugo, asko egia jakoia bai horretan, oso duekin nire izaten ari, horren pixena eta izatzen ari da. Zorro, presila gina nago hori, nasai atezena, luze geratu du. Geroskako posizioan zegoen Soler, ez du bale ikutu nahi izan, Zaretazar, Jon Martinezat, kontu zibilean behar txudio gineak, Nosiko kanalde batzu ikera, garrizkutza esan dekereago. Zerrari berari guztera sufritzen, zinean baloiatu eskuratzen, eta baloian atzetik ibitzu horrek egin egiten dira. Marin, Oskarson egadola, Gabriel Zabokera, Marinari barruan zegoen, baloi eske, ez balioak handiak eta bateatzen izan. Zintzaio talde eskatzen amarri egizteko, bat egotea egin, ez da gutxi. Baloi gara, zutzitzen dago, baloi eske, Aritzen usondo, baloi atira zuten egin da egin, egin da mazazpidaren minutua, hiru minutu zaretik, bita erdi, gero zela, partido bakitzeko. Bineako egin ez egin egin zari atera gari. Normal, baloi atzera muso bentsat. Egin bezotzi, aurre hau, Reala partiduan bizirik, eta luzapenean, Atletico Madrid bezamundo edo hobeto jokatuz, hobeto esan duen. Julián Álvarez, baloi gara, baina, horrelako zakalak egin ditu, Atletico Madrid, hori egiteko gauza direnak. Toke gerriatu, ditu zerrematera, Sorrotek, lehen gainean zegoen Jon Martin, ez dio bere zerrematatzen utzi, ateko sakea Realaren alde. Ateko hori jaura, ateko hori Oke, luze. Jon Martin eta Sorrok zemakan izibizu gaitza ustondo, zertaki bezala segurun dugu. Oke. Borotxa ondo, jarreta bidezi duteko, txatzako dela. Minutu bat zautela, arrozkoen baitezeko, penaltietan ez dira, penaltietan ez dira, ondo egin dago jata. Minutu hori begiratu behar duzu, zelai erdiko lokale izena jata nahi zerina, jatzetan. Zagoita egitzen gauzak esatea, baina taldeari lagundu gabe izan gauzak alade. Nik ez pari dut egiten aurkariari ondo egin gauzak. Suarekin ikutu du, baina nahi. Ondo ikusi dugu. Taldeak, egin da hori, garen dira baina, minutua penaltieta egoteko. Giri horretan. Nerute, zalei begiratu. Realetak saltoka, danak zoriontsu, Atletico Madrideak isi daude. Guk, egin gainetik ikusten dugu, eta jarrera guztiz ezberdin dago Realaren armaian, edo Atletico Madriden armaian. Momentu honetan, nik uste Atletico Madrid galtzari sentitzen da. Izana, asko zegatzea.
Venga da, kopa gurea dela! Hombre, nola zegoen aie, nola zegoen aie! Energia positibo guztia, indar guztia, Donosti Sevillara, irabazteko.
tartean. Gracias.
berriz
zailen irudiak ematen ari dira, baina gaur nik uste guk irabazleenak merezi ditugula eta hortxe dago. Beste datu bat. Odriozola, muleta eta makuiluta guzti, Remiro hartu du bizkarrean eta barrura etorri da. Ospatzera noski. Eta Odriozola. Nik orain pertsona garrantzitsu bat bidaliko dizuet zelaira, Juan Alamañaga. Bera jetxiko da, bera, nik uste hor beran dauden hainbat eta hainbat pertsona. Chapeluna.
por la mañana. Mañana café, por la tarde. ¡Venga! Penalti ha fallado, le perdonamos. ¡Donosti! ¡Copa Lagunea! De Arecibo hasta Ponce, de Fajardo a Rincón, es la voz de todo un barrio, desde Almirante a Frontón. Por la mañana café, por la tarde ron, ya estamos en la calle, sale tu balcón. Que lo bailen en Lloren, que lo bailen en Canales, hoy vais para la carretera con tu amiga normal. Café. ¡Es real, Ale! ¡Es real, Ale! ¡Es real, Ale! ¡Ir a vaciarte! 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 ¡Pégalo, Donosti! ¡Betiego con ganas, Zurekin! ¡Putos amos! ¡Putos amos! Hoy me vuelves a invitar, yo me voy tranquilo, pero Zorionak denoi! Txapelduna! ¡Donosti txapelduna! Bat bi hiru lau bosei zazpi. Bat bi hiru lau bosei zazpi. Bat bi hiru lau bosei zazpi. ¡Qué puta pasada, ¡Puta Txapelduna! maravilla! Donosti, gaua luzea da, baina dena emango dugu, presaude! Te voy a hacer bailar. Toda la noche, Nos vamos a reír. gaur gaua ez da hemen bukatzen! Carretera y spin. Toda la noche. Toda la noche. Donosti, tres gaude!
Beteago gara zuekin gozatu. Venga, ba, Donosti, txaloak, txaloak! Bator, bator! Bator, bator! Aitor, Aitor, Aitor Zabaleta, Aitor, Aitor! Aitor, Aitor! Aitor Zabaleta! Venga, fuerteago! Aitor, Aitor! Aitor, Aitor!
Beti egongo gara zuekin. Bat, bi, hiru, lau, bat, sei, zazpi. Bat, bi, hiru, lau, bat, sei, zazpi. Joango gara denok alde batera, denok eskumara, zuen eskerrera. Venga, Donostiara! Venga, mundu guztia garea! Venga, bestea! Maria! Venga, Donosti! Kopa dara gurea! Manos arriba! Tabera! Eskua gara! Tabera! Arriba! Tabera! ¡Agora! ¡Venga, agora! ¡Todo el mundo una mano arriba! ¡Venga, tenor! ¡Escuba, coro! Y a la derecha. Izquierda. Izquierda. ¡Tascuma! Izquierda. Derecha. Izquierda. Derecha. Izquierda. Derecha. Sígame. Izquierda, derecha, left, right. Izquierda, derecha, left, right. Izquierda, derecha, left, right. ¡Venga, denok la concha, no! ¡Hori da! ¡Bestera! Sígame. Un paso izquierdo y un paso derecho. Un paso izquierdo y un paso derecho. Bueno. Un paso izquierdo y un paso derecho. Un paso izquierdo y un paso derecho. Bueno, gauza batzuk importantiak. Bai, jun aurretik, bakizue hemen ordu batak artego gara, hasta la una tenemos a Yoncas amenizando, bai. Kriston musika jarriko deu, baina ordu batak arte. Eta zuek ere, Eskatzen digute, segurtasun gauza bat komentatzea beti bezala. Larrialdi irteera, Gabri.
Gezi berdeak portu aldera udalaren eskuinetik, Bulebar aldera, Peña Florida kalea, Handia kalera, Hernani kaletik Askatasun hiribidera eta Cervantesen plazara. Osasun postuak ebai gune gorriak, Bulebarren, Peña Florida kalean, Hernani kalean eta Miramar kalean. Elkargunea daude Bulebarren aldean, udalaren alde batera, Arrosa dira galdutako aurrak jasotzeko gunea eta komunak urdin argia ikusiko dezute. Eta bueno... Eta, aizue, ondo ospatu gorkoa! Aupa Euskadi, aupa Real, aupa Zue, aupa Buenok, eskerrik asko, tan merecido, tan peleado, sois la hostia, eskerrik asko, gola Reala! Gola Reala! Ta gora zuek! Gora zuek! Onena zate! Aupa zuek, aupa Reala! Gora zuek! Hori! Jarraitu Ibani! Eskerrik asko denoi! Bera! Deno, bera! Ondo pasa! Guazen gertazekin! Venga el Derbier! ¡Partidito! Since 1992, there is a club which is making history. 7 years later, in 1999, it's still kicking. Bonaeri! When the stars begin to shine, it's the time to feel the melody. New sensations you will find in the deepest fan glory. Just let it
danok. Hau, denok. Klasiko bat! Nore! Doraemon, katu kosmikoa. Goizetan egunan. Ilargiko lehioan Nobita eta Doraemon. Zerpozik bizi diren, amets batetik bestera, beren lagun eta dizkidekin batera. Katu kosmikoa, magoa ere bada. Tram-pam-pam, gora beti. Mon. Tram-pam-pam, gora beti. Doraemon. Ea ba, orain mundu guztie, eskua gora alde batea eta bestera. Horrela, batea eta bestera, venga bufandarekin, bufanda batea eta bestera. Hori da, Donosti! Aurrera beti zu. Venga, denok gora! Hey, hey, hey! Bera, hey, hey, hey. Gora, beti zu. Bera, hey, hey, hey. Gori, ah. Gure kaia zita. Giro, ah. Goazen dantzatzera. Dantzatu nahi baduzu. Aurrera betizu.
fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua.